gaian sartuko da. Zuen hasieran komentatuko dizuet, Koldo eta Mirenekin hitz egin detela eta eurak prest daude, baldin eta beharra badago, hemendik aste pare batera berriz beste saio bat egiteko, ikusiz gero gai gehiagotan sakondu behar dela edo modu desberdinean aztertu behar dira gaiak edo ari garela gai honetan eta gehiago aritu nahi dugula, eurak prest daudenez, aprobetxatzeko aukera badaukagu. Bestela, badakizue, hartu dugun dinamika horrek, jarraitzen dula hurrengo saioa azaroaren 28an izango da, eta gai ez aldatuko dugu. Matematiketan hasiko matematikei buruz egingo ditugu pare bat saio, azaroan eta gero abenduan beste bat. Baina, pixkat malgutasunez jokatu behar dugu, eta ikusi ditut bidali ezkiazuen galderak, aztertu ditugu bidaletako galderak, lanketa bat egin dugu nola erantzun galdera horiei, baina gaurkoa pixkat planteatzen da tertulia modun. Hau da, pixkat aurrekoan komentatu dizuen, bazeo kontakte hartzeko aukera, baina igual gira bat bazeo gaiak guztiak jorratu nahi genitulako, aurrekoan komentatu dizuen pixkat ikuspegi teorikotik abiatu, gero diseinuari buruz hitz egin, kurrikulumaren antolaketa eta ebaluazioari buruz pixkat fase hori pasatu genituen, eta oraingoan egin ditugu galderak multzokatu pixkat gaika edo, zein gaitan sakondu nahi duzuen eskoletan, bai? Eta orduan saiatuko gara gai horietaz hitz egiten galderetatik abiatuta, baina baten batek, igual, berak bidalitako galderaren erantzuna ez badu oso argi ikusiko edo beste zerbaitetan gehiago azalpenak ematea edo hitz egitea, besterik gabe hitz egitea nahi baldin badu, noski interbenitu lasai ere, bai? Eta hori ez baldin badugu amaitzen, eta hemen gauden guztioi ondo iruditzen baldin bazaigu, hemendik 15 egunetara beste saio bat egitea, ikusiko dugu nola planteatzen duen, bai? Orduan, saioan antolaketa esan zuet 4 gai multzotan edo banatu dugula, bai? Gai multzo hauek azalduko dizkizuet, eta bakoitza bertzun daira jokatzen, berak bidali ditun galderak nun sartzen dute dira. Batetik azio multzo bat pixkat ikusi egin nahiko lukeen multzo bat, bai? Ez dakit, teoria edo hitzetatik haratago pixkat praktika hori nola zertan errealitate bihurtzen den ikusi nahiko lukeena. Orduan jarri dugu eredua ikustea beharrezko sumatzen duten zalantzen taldea. Eta hor aipatzen dira denak, hau da, galdera guztiak lotuta egon daitezke gai honi, ereduan sartuko litzateke diseinutik, prozesua, ebaluazioa, talde dinamika, gauza guztia sartu daitezke. Bereziki sartu ditugu, ordutegiei lotutakoak, proiektuetarako sortzen diren materialei lotutakoak, ikasleen ekoizpenen ingurukoak, ekoizpen mota, nolakoak, nola errebisatzen diren. Gero motivazioari lotutakoak ere bai, kanpo motivazioa eta barne motivazioa, horiek motivazio estrinseka edo intrinseka ze alde egon lehikeen ikasleen prozesuari lotuta, nola bizitzen duten umeek eta bat. Eta gero baita ere mikroproiektuak edo aurrekoan pixkat aipatu genituen izan zitezkela proiektu nagusi baten baitan biltzen ziren proiektu epez motzagoak direnak edo, baina bata bestearekin puzzle baten moduan enkajatzen direnak eta osatzen dutenak proiektu nagusiago bat, eta horiek zertan diren edo galdetzen duzuen talde bat dago. Gero kurrikulumaren antolaketari buruzko beste talde bat ere egin dugu, eta pixkatu zehazten da, edukien inguruan da sortzen da olako zalantzan talde bat, ez da, eduki batzuk zein diren imprescindibleak edo landu beharrezkoak nahi eta nahi ez, bai? Ea haute dagoen olakorik, eta ez baldin bada garatzen, ze gertatzen den, edo olako gai batzuk ateratzen dira. Eta hor sartzen da baita ere, pixkat, entrenamendua behar duten zenbait abilezia. Oda, ikasi ondoren, edo, alerantziz ez, ikaste prozesu hortatik aparte, abiadura edo efikazia bat lortu ahal izateko entrenamendu bat behar duten proposamenak. Gero ebaluazioari buruz galdera asko ateratzen dira, bai? Zer eta nola ebaluatu, gero proiektuka lan egiteak sortu ditzazken utsuneak edo zeintzuk ote diren, baldin eta utsunetik baldin badago, eta utsuneak baldin badaude
sartzen zaizkigu galdera zerrenda luze bat, ezta? Gero behar bereziak dituzten umeak ateratzen dira, guztiak, ez? Landu izan dugu ikuspegi askotan, nolabait bakoitza dituela bere behar propio berezia, baina, den definitzen dugu hola ulertuta, ume zehatz batzui buruz ari garela, bai? Eta proiektuak nola erantzuten dien behar berezi horiei, holako galdera batzuk agertu dira. Minimoak, gai ezaguna da, zeintzuk diren minimoak, minimo horiei nola erantzuten diegun, eta bar. Eta gero beste talde bat badago, irakasle berrien formazioaz eta prestaketaz nola arduratu edo zer lan egin daitekeen planteatzen duen. Irakasle berri horiekin ze diseinu egin daitekeen edo ze proposamen egiten den gure aldetik edo guztion aldetik proiektu bidezko metodologia honetan behin ere aritu gabeak edo lehenago elkartu garenean komentatzen genuen bezala ez, bakoitzak bere modura, azkenean proiektu bidezko metodologia ere izenburu horren baitan hainbat praktika oso desberdinak sartu daitezke eta ulertu ere egin daitezke, eskola batean proiektu bidezko metodologia deitzen zaionak eta beste batean proiektu bidezko metodologia deitzen zaionak ez dute zertan elkarren antzik bat ere izan askotan. Orduan hori ere gertatzen da. Nola egokitu irakasle horiek gure praktika horietan, edo guk proiektu bidezko metodologiatzat proposatzen dugun hortan. Orduan pixkanaka saietuko gara hortik eramaten. Zuek noski interbenitu lasaitasunez eta esaten duzue galderetan sakondu nahi baldin baduzue, galdetu, proposatu ez galderetan bakarrik, baita erantzunetan ere, bai, zuen irudipena kontatu, zuen esperientzia kontatu, azkenen hemen gaude, batzuk zero esperientziak egongo zarete, baina beste asko, esperientzia desberdin askokin zaudete. Gutako batzuk gu baino gehiagoko asko ere bazaudete, orduan, lagunduko diegu elkarri lagunduko diogu nolabait izateko, bakoitza dituen behar horiei erantzuten, bai? Orduan, ereduak ikusteko behar horren kontura hasiko gara, ezta? Ordutegiak, horrekoan komentatu zen ordutegian gaia, ezta? Ordutegi proposamen bat, hemen proiektatu genuen, goizeko hasierako orduak esklusiboki proiektuei lotuak zeudenak, gero beste ordu batzuk bazeuden espezifikoki arlo batzuk lotutakoak, eta gero arratsaldeetan tailerak edo bide askeagoak edo zirkulazio libre gehiago uzten zuten esperientzia batzu zeuden, ezta? Eta proposamenetan gero, hizketan aritu ginenen, pixkat proposatu genuen, ordutegiaren malgutasunaren garrantzia, bai? Hau da, ezin ziela ateak eta itxi personen baitan, edo orduak ere ezin ditula minutuka eta segunduka banatu, prozesuak luzeago ez direlako bai umeenak, eta hortik guk daukagun proposamena pixkat izan zen ordutegiak proiektuaren beharretara egokitzeko, proiektuak momentu hortan dituen beharretara. Jakinik oso komplikatua dela, persona desberdin ugariren ordutegiak barne biltzen dituelako eskola ordutegiak, eta hori kontemplatu behar dela. Orduan pixkat, hasiko gara, kontutan hartu behar ditugun irizpideak zeintzuk izango ote diren ordutegi horiek osatzeko orduan edo ordutegi horien malgutasunai begiratzeako orduan zein irizpidetan oinarritu beharko genuke proposamenak eginez hasiko gara, bai? Orduan lehen horri buruz pixkat hitz egin dugu aniztasunari erantzuteari buruz, lehengoan ere komentatzen genuen ateak zabalik edukitzeana, ikasleen arteko interakzioak gehiago bideratuko dituen estrategiak diseinatzeko, proiektuak aipatzen genuen interesantea ditzakela eskola guztikoak nolabait konpartitzeko modukoak izatea, interakzio horiek ere errazagoak bidetzeko. Askoari naiz bero hori hitz egiten, ez da gizien puntutan egon da resultan, baina pixka lehen hitz egin dugu ordutegien gai horren inguruan. Ordutegiak diseinatzerako orduan argi dakau lehenengo goizeko bi horrei dedikatzen diogula, baina gauza jarraia izan behar delako, horri dedikauta, eta gero baita ere kontutan hartuta dauzkagun lanaldi mota. Murriztu erdi
kritikak, baita ere arrazoi bat bai izan zen arratsaletan tailerra jartzea, zetik proiektu bat gure ustetan, gure eskolan eraman behar du talde batekin pertsona batek. Aldala. Claro, bestela eskatzen du koordinazio bat, ez dakiz zer, pertsona batek hobi, baina esan nahi dut, kasu murrizten baduzu ordutegi gisa eta arratzaldean be proiektuekin baldin bazait, baina beste pertsona baldin bada horrek behar du koordinazio bat, eta hortik orduen mundik ateratzen dira, eta orduan bai izan zen alde batetik arrazoi bat arratzaletan tailerretan egiteko bai izan zen gurian hori, daren ordutegi gisa, bai, pertsonaren ordutegi. Hori dizkide bat, importante hori da, zaudeten pertsona ze ordutegi betetzen duzten, bai? Zetik hola daun pertsona horta dedikatzen da. Ez dagoen beharrik, denbora guztin koordinazio baten, zetik eskatzen dian, eske galdu egiten da askotan. Horri lotuta dau, arloan ez banaketa. Zetik ez dago persona bat maten eta da este persona bat hizkuntza ematen. Orduan da, persona bat dedikatzen dena proiektu hori. Goizeko 2 ordu hoitan. Hoi bazan bat eta gero bai ikusten gen gure kasuan adibidez txikixa dian hortan, ordutegi gisa planteatzeko orduan, hor nahazten diala umiek, baina oso egoera konkretutan, adibidez bada besti zerbait azaltzeko, edo amaiketako bat iteko, o justo proiektun hasieran eta igual bukaerako zertan, baina garapenean igual hainbeste ez dian nahazketan da, ordutegi gisan malgutasuna bat egin gero, esan ez, bilaubidun moduak ume hauek gehiago nahazteko. Nahazte hortan gero atatzen dira beste mikroproiektu, eskatzen dira dana lotuta doina. Eta hor atatzen dira gero beste mikroproiektu horrek, baina bat bai izan bidanetzako irakasleen ordutegi gisa, eta beste bat ordutegi gisa diseinatzeko orduan arlo batzuk pentsat pertsona berak ematia. Lehengon, astelenen egon nintzen ingleseko maisu maestrekin, eta hor badatu herri bat proposamen bat interesentea izan daitekeena honi lotuta, ezta? Nik bigarren ikasturtea da hau ingleseko maisu maestrak elkartzeko dinamika bat martxan jartzen dugula, eta iaz ere asko insistitzen dien, beste hizkuntza guztia bezalakoa zara inglesa ere, naiz eta kontaktuan askoz pertsona gutxiago zeuden inglesa zekitenak, eta ulertzen didate beraiek hori niri, eta nik ere ulertzen diet beraiek esaten duten, ezta? Gero errealitatean inglesa beste modu batera lantzeak, igual emaitza hobeak ematen ditula momentu batzutan, edo emaitza ikusgarriagoak edo kuantifikagarriagoak ematen ditula beste modu batera landuta. Eta hala ere nik segitzen dut filosofiarekin, hizkuntzaren komunikazioa eta oinarria hortan dagoela, nola ikasten den hizkuntza bat, eta beraiek esaten zidaten argudioetako bat zen, baina astean 3 ordu bakarrik da. Eta hor dago gaia, ezta? Hau da, hizkuntza inglesa da eta 3 ordu dira. Eta beste lenguaia bat musikala izan daiteke, eta arek ordu bat dauka. Orduan, horiek espezifikoak ordutegian, sartzen baldin baditugu zeatan, hutsuneetan, ulertzen dudana da hori irrupzio bat izan daitekeela proiektuaren momentu baten, interrumpitu egiten du, prozesu bat, moztu egiten du. Orduan, beste aldean ere jarri behar daukagu tutore edo garenok edo, esan ez, eta nik hori komentatzen nien beraiei, eskatu beraien proiektuetan ere hizkuntza horiei ere presentzia ematea. Baina ez, bera dagoenean bakarrik. Hori ez espezialista dagoenean bakarrik. Bezik, eta espezialista ez dagoenean ere bai. Nik uste dut etorkizuna bizkat orduntz errealako likelan. Hau da, hizkuntzen ezagutza guztiona izatea, lertzen dut, ez daukagula guztiok ingleseko gaitasun berdina, nire honen gandik hasita 0 bat, nuloa da nire hizkuntzarekiko gaitasun hori, baina egia da aldi berean ulertzen duela, noski astean 3 ordutan landuta ingleserako lortuko duten konpetentzia ume oso eskasia izango dela. Eta beraiek ere gure proiektuarekin bat egitea nahi baldin badugu, zaila izango dela baita ere, ordu horietan bakarrik egiteko eskatzen baldin badiegu. Orduan, ordutegiaren arlo hortan ere, baita ere ordutegi proiektuaren orduak diren horietan ere besteak nola uztartzen diren ere ikusi beharko genuke. Galdetu beharko genioke gure gureari. Zaten dut nik, galdetu egiten dut, zaten dut zerte interbentzio librea ere pixkate nola ikusten dut zen aztertzeko da. Baina ordutegiak bestela oso normala den bezala, sailkatzen zaizkigu, arloka, gainera inkluso lege berria den zeakin, arloak ere sailkatzen zaizkigu natura eta gizarte zientzietan, desberdinak izan. Oso berrez daramagu ez da antolaketa hau, dena ingurunea da, dena proiektuan ondo sartzen zaigu,
euskara, gaztelera eta gaztelera ere ez dakit zen neurritaraino, hori jazuek esango jazue hobeto, baina normalean bi hizkuntza horiek eguneroko kontaktuan badauzkagunak bizitzan eta inguruneko gaiak errez uztartzen zaizkidu proiektuan, eta gero badaude beste arlo batzuk espezifikoki trataera bat eman nahi diguna. Inglesa, musika, sartu ezagun matematika, behar bada hori dena oztopo bat da, esaten dugun ordutegi malgutasun hori lortu ahal izateko. Horiz baldin badiogu erreparatzen, igual gauzak benetan ez dira inbeste aldatzen. Eta berriz jarraitzen dugu, bai, badauzkagu bi ordu, baina gero ordu bete honena, mozten da, beste ordu bete honena, beste gero moztu. Gero bebaikia dago malgutasun kontu bat. Ez dakit, gure eskolan adibidez, bi atxalde biak eko atxaldetan ordu eta erdi eukitzen dut, eta 45 minutu gaztelania eta beste 45 inglesa. Baina gare bi irakasle ume guztikin da, momentu baten esan zen, zuek erabaki nola egin nahi duzuen. Osea, zetik, igual ez dauke zentzui 45 minutu baten, orduna azkenen egontzian proba desberdinak egiten, inkluso tailer batzuk hasi zien hizkuntzetan emuten, ez zien atean. Beste gauza probatu zuten, ez zien atean. Eta orain, egiten dute gela berdinen egon, sortzen den, momentuan umekin sortzen den gauzak egiten, baina bakoitza hizkuntza desberdin baten. Eta hor da hola baita, igual ez zorrotz jokatze hori, ez? Eta esatia, basu proba hau eta ikusi zela. Eta hortik atea daizke askotan gero proiektuen integratzeko igual gauzak, igual bukaerako xede hortik atea daizke baita gauza batzuk. Ez di igual goizeko bi proiektu horren barruan, baina momentu horretan talde desberdinak sortzen dieneran ateatzen dien gauzak ere gero erabili daitezke. Baina planteamendua da pixka baita ere malgutasun hori ematea. Osea, ezke bestela oso mugatuta geratzen da dana. Ireari pixka tira zen, Mikel. Nik uste orduan erresagoa dela, ordutegia proiektuari begira zentratu beharrean, proiektu bat eukitzea xedearekin eta hori ja denok badakigu, baina eguneroko jarduna edo ordutegian proiektuari dagokion jarduna mikroproiektuetan oinarritzea gehiago. Eta orduan proiektu txikiagoak egitean gehiago nahastuko dira, beraiek aukeratuko duten edo nora joan, gero eskola bakoitzak erabakiko du baditzen arabera nola zirkulatu, denetatik pasa behar dute, ez dute pasa behar, baina mikroproiektu horiek pixkatxo bat bideratu, inglesa lantzeko, matematika arloa lantzeko beste mikroproiektuak, beti ere proiektu orokor horri begira. Eta horre gero emango digu aukera behar berezitaz hitz egiteko, ebaluaketaz hitz egiteko, eta hori dena pixkate mikroproiektuen inguru horrekin baino. Ordutegian proiektua bezala planteatu, baina proiektuan ordutegi horretan jardunak iten baldin baditeu zikloka edo zarrenentzako hau, ja automatikoki ateak izten egia berriro. Aldiz mikroproiektuak edo jardunak edo ez dakit bete beharrak, egin beharrak, dauzkatzen ideia, beraiek dauzkaten ideia horiei denai, bidea ematen badiogu, aterako zaizkigu lantalde desberdinak, batzuk hariko dira gauza bat egiten, beste gauza bat egiten, ikusiko du beraiek nora juten dian, zer duten gogoko, zer duten gorroto, zergatikan diseinatu da mikroproiektu batera inorreztan etortzen, hori ere diagnostikatu behar dugulako, ez da inor etortzen, beraz ez dugu asmatu honekin, edo ez daukate honekiko interesik, guk nahi gendun, baina beraiek ez dute nahi. Horrek nik uste errazten dula. Errazten du musika sartzea, errazten du gorputz hezkuntza sartzea, errazten du sartzea ez beti, egun zein den proiektua. Eta nola txertatzen dezu hori, mikroproiektua baldin badira, dene jaso behar baldin badituzte hizkuntzak eta... Sozializazio lana, niretzako behintzat, bere biziko garrantzia dauka, hau da. Nik uste hori ere askotan egiten dut, lanketa bat egiten dugu, baina gero beraiek hori zute transmititzen. Eta guk ematen dugu barneratuta daukagu ja, jazta, badakite, baina hori ez badu azaltzen, ez dakigu benetan badakien edo ez, orduan nik uste gero, taldetxo horien arteko sozializazio hori behar beharrezkoa da, hau da, kontatu behar da, zertan nahi dian, hori ere entrenatu egiten da, komunikazio gaitasuna da, sintesi gaitasuna da, besteak entzun egin behar du, ulertu dezue, zertan aritu dian, esan nahi,
matematikan ordua ikasteko benetan pentsatzen dugu fitxak egin behar diala? Edo 6. mailara ez erringo ez bagenu, 6. mailan ez lukete jakingo ordua esaten? Nik uste dut baietz, ez? Baina pentsatzen dugu askotan fitxa sartu behar digula ordua ikasteko, ez da? Irratsaio bat egiten ari balia eta mikroproiektu bat ari baldin bada eskaleta bat egiten ordulariarekin, ez? Hori sozializatzerakoan ordua transmitituko du, 9 da programa hau, 9:04 beste hau, 10 da hau, besteak entzuten ari dira, ez? Baita txikienak ere, nik uste sozializazio horri eman behar dugula garrantzia. Eta horretarako espazioak ere bermatu behar ditugula, beraien arteko elkarrizketa horiek. Ez du balio, ni nago mikroproiektu honetan, da orduan ez dakit zertan ari dian besteak ere. Bueno, ordutik ginekin zertu gara, eta horre egingo dugu, hor bat zehon beste zehar bat, gai bat, ekoizpenei lotutako, ekoizpenak eta materialei lotuta. Proposamen bat baino gehiago egiten ziren galdera honei erantzuteko, eta batetik bat hori izan, umeek zer ekoizten duten proiektuka, bueno, ez da izango ideia faltatik, baizik eta izango da igual proposamen gehiago lortu nahi dituelako, ez da? Galdera hori egin nahi duenak. Oso errez egiten dugulako joera naturalena izaten da, testu gintza da. Testu gintzako prozesua nahiko errez egiten dugu, ez da? Azalpen testuak, olerkiak, literaturari lotutako testu gintza, horiek nahiko errez manejatzen ditu, edo horietan nahiko proposamen anitzak sortu ditzazkego. Igual egia da, ekoizpenari begira, beste alde batzutan igual motelago edo ibiltzen garela, ez da? Matematika kompetentziari lotuta demagun, ekoizpenari begira umeek zer ekoiztu dezaketen, proposamen horiek pentsatzen hasten garenean igual burua motzago ikusten dugu, edo ni neronek ala sentitzen du behintzat, ez? Beraz, egiten zait testuari, hizkuntzari lotutako proposamenak egitea, azalpen testu bat, bidoi bat, antzerki bat, testu mota ezberdinetatik abiatutako proposamenak umeek ekoiztuko dituztenak hasieratik bukaerara, beste zenbait kompetentziari lotutakoak baina. Beste zenbait kompetentziaren lanketak ere, askotan ekartzen duelako automatikoki hizkuntza txertatuko dut, bai? Gertatu den horren azalpena emango du hizkuntzaren bidez, idatziz edo gauz, edo proposamen horien bila datorrela uste dute galdera hau. Nahi benetan duzen? Edo dena, bai? Ez dakit nik, batzuk ikusi dituk, ez da, erakusketak eta gauza horien nahiko doikoak dira, eta ez daude zertan, beti testuei lotutako gauzak ez dute zertan izanik, ez da, batzutan bestelako hizkuntza batzunari, hizkuntza matematikoak ere testua izan dezake, noski, baina behar bada beste oinarri batzutan, ez, grafikak direla, edo, bestelako emaitza batzun analisiak egiteko, horiek ere interesanteak izan daitezke. Eta neurri batean manejatzen baldin badira edo, gustatzen zaiela uste dut horako gauzak egitea eta gero horren interpretazioa kontatzea. Zer bildu duten, artea, arte ezberdinak, ekoizpen horiek ere hor egon daitezke eta gero horri lotuta bestelako jakintza batzuk gehitzea ere noski. Erreza edo nahiko bide naturala izan daiteke, ez da? Artista batzun lanak aztertzea, horiek erreproduzitzea edo eredu hartu eta beste antzeko batzuk egitea, gauza horiek interesanteak izan daitezke. Maketen zeak behin gehiagotan ikusi ditugu proposamenak eskola txikitan, lehengoan bertan ere bat bagen gero nahiz da ikusi ezken duen egin kolisioaren maketa narraulen egin zenutena, edo topaketa batzutan ere adunako eskolaren maketa eta azaldu zizkigun Mikel Sukuntzak, horiek ere nik uste gustatzen zaizkio umei. Produkzio mota horien nik uste dut arlo desberdinak ukitzen dituztela, kompetentzia desberdinak ikutzen dituela, eta aztertzeko modukoak dira proiektuaren iraupenean euki ditzagun igual begira zabalago bat, ze gauza sortu ditzakegun umeekin, ez da beti, lehengoan bertan ere nik uste bereziki arteazkien gaiak izan ziren,
gurasoen aurreko aurkezpena, eta aurkezpen horretarako prestatzen dugun PowerPointa, eta orduan ahozko azalpena ikasteko sortzen dugun testua, eta gauza horiek azaltzen ditugu, baina lehen esan dizuedan, hasieran esan dizuedan horri lotuta, normalean lotuta daude horiek testuari eta hizkuntza idatziari nagusiki. Orduan beste gai batzuk ere aztertzen hasierako dute. Baduzen zuen beste proposamenik, aberastu dezaten beraiek batzaten da. Niretzat oso polita da ahozko erratibitza, adibidez, izan behar dena idatziz ere, egin daitezke gauza asko erratigintzaren edoze proiektua, edoze gaia azpian. Erratigintza ere bada, guk eskola paralatzen ez egin dugu, oso emaitzak konektzean sartzen da, sartu daitezke gauza asko erratiketaren inguruan gauza asko sartu daitezke ere, gero abia da, baina ez da testua egungo da, baina gero ahozkoa da, deklamazioa edo deklamazioa dituzien horri baina. Irratia daukazuen eskoletan egia da zehar lerro oso importantea bihurtzen zaizuela irratia, hitzekia oso ona dalako, hor sortu behar duzuen material edo ekoizpen guztia benetakoa dalako, benetan emititzen dalako, benetan entzule batzuk egon daitezkelako, da entzule horiei eskaintzen diezuna, kalidadezko, kalidade minimo bateko izan behar dugako. Gure uste askore ekartzen ditu dematiak, lana eskatzen du, ez da? Txertatzea proiektuarekin bat, era hor dinamika... Nik uste hor erotzen gara. Entzako, azkenen gugea, gure naia da, eta gure proiektu ite dugu. Dena lotuta... Azken ni behortan noian, beba, igual oso lotuta daula, nian ikin duen ekoizpen horrek, o azken xede horrek, hizkuntzakin lotzen du normalian hor seguro sentitzen nahi baina baita da, zela normalian kanpoa beira dian, baldin bada erakusketa bat izan bidalako, markatu da, espresin baina, lo más. Claro, ez dako zatik, ez que igual gure kasu honen mikroproiektu txiki bat atera da, eta atzenean da, baratzeko babarrunak poltsatxotan jartzea eta salgai jartzea. Eta hori da, azkeneko izpen bat ez dagoena testu mota baten oinarrituta. De hecho, matematikan oinarrituta dagoen gauza bada. Eta igual oso lotuta dauz ekoizpen horrek bideratzea azken xede marabilloso horrek behirat, igual geixo zentrabi gaiela gauza txiki horreitean ez erotzeko, eta orduan igual ez da bainbeste importantzia ekoizpen hori baldin bada guk buruan dakaun gauza hori ala ez. Eta igual hortik fanbidala, eta igual bilurrak entzen dula bebaita egiten alako gauza txiki batzuk nun ez dian hainbeste kanpoa beira. Igual proiektua gehiago izan bidea eskolan barrurako onorbeantzako zerbait, igual dozte eskolakoa izan, gelakoa izan, zetik igual horrek, eta hor bilur hortan, jausten gaienean, horretik akauten dut testu motan oinarritutako zerbait esaten. Buen ez da ine sensazioa da. Nik agur nago zurekin, guk eskolan horretan pasagun. Eta orain dela birteia baloratu genuen, azkenengo zedea ez dela zergatik izan behar, esan duzuna mundial. Ez zama da, pisutua da, askotan ez da unben hori, gurea da. Eta hori guk azken urtetan askotan egin dugu, asko zune zintreagoak eta asko divertigarriagoak. Adibidez, ziaz, korputzen handu genuenean, beraien kontatu zituzten tailerrak. Eta izan ziren tailerrak, denak ziren jolasak, baina jolasaren azpian zeuden bihotzaren taupadak, gauzak oso politak egin zituzten, arnasketaren jolasak, eta ikasitako guztia gorputzari buruz zen horren islada. Eta zerea zen guretzat. Hori da beste unian nik esan edana. Proiektua eta azken xedea zentzu hortan esan edan dela eskusa. Importantzia dela prozedura. Eta erakundiak zela lan itxen daben, kalanan aurrian zela jartzen diren. Prozedura. Zela erain. Zela ikasi ikasten. Hori da Nik uste dut bai horrek ekartzen dagoela. Azkeneko lan hori izen dela ez da zaizki izen dela ikusgarri eta fantastikoa. Nik ulertzen duen hori aipatzen zenunen, baina igual gaia lotzeko modukoa da lehen aipatu dudan hori, ezta? Zenbat aldiz bilatzen dugun kanpo emaitza horrekin, motivazio estrinseko hori, hau da, kanpotik datorren zerbaiten inguruan sortzen zaigun motivazio umei, eta zenbat kostatzen zaigun askotan umeak benetan barnetik motibatzen dituen hori zer den jakitea eta zer den bilatzen.
Eta horri lortu... Hori lortuko garen ez genuke zertan kanpo emaitzarik behar, hori argi dago, egunero lortuko garen barneko motivazio hori, baina ez da errezena, zailena da. Beti prestokikin zaila da, baina egia da reflexioa egin behar dela, ez? Eta batzutan gauza simple batzuk egina aurrezkuntzari begira, zikloari begira, ez da behar, ez da kinora, beraiek sentitzen dituztenak eta bai konexio bat edukiko duela ikasitako guztiarekin, erreflejo bat egongo dela. Eta batzutan ez da konexio dena konektatuta behar dela, azkenengo emaitza eta emaitza hori aurkezten da. Ez da denetan berdin, baina egia da, askotan kanpoari begira ez garela jarri behar. Jarri behar garela gure ikaslei begira eta bai, segu hori ikuserakusketak, egun oso ikusteko, gu hori asko murriztu dugu. Konturatu gara, batzutan karga eta estresa berentzako. Sensazio hori orokorra da? Proiektutan askotan ez, buruki bukaeran produktu bat egon da. Testu bat, agozkotak ez, eta ustut, ez, azken prozesu bizitzen dutena dela, ikasten dutena. Bukaeran ez da, bertan ez egon beharrik, norbait erakusteko, eramateko, jakin behar dute zertarako ari diren. Baina bai jakin behar dute zertarako ari diren. Noskuz eta azken igual da ikastea gorputza barrutik, baina ez dute nonbait plasmatu beharrekan. Igual esan ez dutela albora joan edo gurasui erakutsi gara behar bada, ez? Gurasui erakutsi erakutsiko digute, edo guk egin dugu, baina ez duela bukaen egon behar hori idatzita beraiek edo albokoari kontatu beharrekan. Ez gero igual guk badakigu ikasi dutela, ikusten da zuri kontatu dutela, beraien artean komunikatzen direla, zure igual produktu bat. Eta justu gai horiek guztiak, aipatu duzun hori ez da, gorputza zer nolakoa den jakitea barrutik, nik uste dut umeek interesa badutela, baina ez guk sakondu nahi dugun bezain beste. Eta orduan gertatzen zaiguna izaten da, momentu hortan, eskaini behar izaten diegula kanpo motivazio bat. Baldin eta jarraituko baldin baute ikertzen guk nahi dugun neurreraino. Orduan, nik uste dut hor izaten ditugula olako gauzetan zailtasunak hor gelditzeko, bezala hor geldituko gineke, hor dagoelako benetako motivazioa, hor umeak ilusionatzen zaizkigu askotan. Eta hontan aritu behar dugu, eta bai, hasten dira, eta bukatzen du. Egoera hori denok. Galdera baten erantzuna. Katalunian hasi ziren proiektuna aldatzen. Itsasoa ikasi beharrean, zergatik izutek hainbeste hiltzen dira plastikoa jaten dutela. Horri erantzuna emanez beste gauzak ikasten ditugu. Eta nik horiak hemen jartan botatzen dut. Egiten ditugun proiektuak dira definiziozkoa. Ikastera, nolakoa da, unibertsoak, eta ez dago erronkari, zertarako. Nik ala ere erronka horiekin zalantza dut. Ala ere, zara egizu, porque batzutan oso erantzun simpleak direlako. Batzutan umeentzat nahikoa da erantzun bat. Zeratik, plastiko asko jaten dutelako. Plastiko asko jaten bat dugu, hile ingo gara. Eta hortik aurrera, igual eta plastiko asko zergatik dago, eta guk hor sakondu nahiko eduken guztira sakontzean, behar bada, ez dira ailegatzen. Bueno, ez dira ailegatzen edo ez dute nahi. Behartu behar dira. Lenguan ere komentatzen genuen, oso azkar jabetzen direla guk noiz aurkeztuko diregun guri interesatzen zain jarduera akademiko hori. Zerbaitekin datoz, emozionatuta, eta zer iruditzen zaizu ordenagailuan begiratuko garen, eta gero idatzi egin beharko dut ez da, eta gauza horiek baditugu, arazo horiek nik uste dut aztertzeko direla. Nik hor bai uste markatuko. Mariari jarraituz, eta zer esan duenari jarraituz, lotzen dugulako xedea beti nola alako emanaldiarekin. Eta nire ustez hori ez da sozializatzea, emanaldia da beste kontua. Eta zientzian edo matematikan edo natur eta gizarte inguruneako lan jakin mina zeukalako izur dena edo plastikoena, edo irakurri duelako zarautzen fixetan azaldiela zizena plastiko, eta pixkat horren inguruan ikertu nahi du, eta gure beldur horiengatik eta nahi dugulako, sartuko izut desente gehiago eta ikertu gehiago ez, esango dio, hain, prestatu idazu PowerPoint bat gero lagunei emanaldia egiteko, eta hor, nire ustez ja motivazioetan eragin dugu, baina kalterako, bere jakin mina zen, bakarrekan jakin nahi zuen, zergatik azaldu dian
Zumaiako fixetan, hainbeste plastiko eta berak erabakiko du norarte ikertu nahi du. Iritsiko da momentuan, non esango dugu, hauxe jakin nahi duen, ezta? Lehenkoan ere ikasle batek ere, dieten inguruan ikertu nahi zuen, eta dieten inguruan, ni ez da posible. Ez da posible hainbeste, hainbeste dieta eta etzezki gustatzen eta ikertu zuen, iritsi zen bere ondoriotara, eta zer dit, oain PowerPoint bat prestatuko dut eta aurkeztuko die lagunik, ez, zure jakin mina zen, bestena ez da, bestena printzipioz ez da oraingoz, zuk zurea asetu duzu eta esatzean bai, listo, gero kontatzen baldin badu, sozializazio hortan kontatu, esan, baina ez duzu aurkeztu behar emanaldi batean zertan, ez? Edo segun ze kasutan, bai, taldea hondiko baldin bada, eta antzerkia edo gidoia baldin bada, eta emanaldi batera jomar baldin badu, ba, igual orduan, bai, egin behar da emanaldia, baina dena egiten dugu, oso bisuala, ez, kanpora begira, eta batzutan izan behar du barruko interes horiek asetzea, eta listo, ez? Esatzen badu, errezeta bat egiten dut, esaten dut, bale, goxua zeon, bai, bain idatzi. Ez dakit, bukatu du. Nik hiru ideia apunta dut. Pixkat, azken xeden ekoizpen horri behira, atzenien horrek ekarten gaitula bai, umen ekoizpen, garapen fase hortako ekoizpenak zuzentzea, bideratzea. Zuzentzen ditu edo esku hartzen dugu azken horri behira, ez? Eta horre erortzen gara baita, ebaluazio mota baten dela, iten duen hori zuzentzea gu nahi deun hortako. Eta niz dut horrek be, iken dagoela distorsiona bera bat proiektu baten zea. Horrei lotuta dago azken xede horren pixua, eta igual txikixago izango balitz, irakasleen zape proiektu hori diseinatzen duen orduan, seguramente askozaz konversazio horiak egongozian horren jarduerak diseinatzeko orduan ez zielak izango hain pixotxuak. Eta igual, sinpletasun hortan, inan poderioz, igual zerbait jaundixo urtengo zen. Igual bai. Baina eske pasaien dena da, gure lehenengo pentsamendua zerbait jaundi hortan dagoela, eta horrek eragosten digula beste dana. Hasita, ikasleen produkzioetatik, bide hortako produkzioetatik. Eta hori ustot hori dela igual, egin bat, hor frustratzen delako asko. Hartu idea, lehenkoan topaketetan, kaineko topaketetan, gogoan baldin baduzue, egon zineten hor, paretak zuriz. Simplea, eta lisua. Proiektu simpleak, ordu pixka simpletzeko, beste ideia dira, proposamen zehatza baino gehiago nik uste ideia diela, eta gero bakoitzak hartu dezakela hortik bat edo bestea. Dik ala eta guztiz ere, zuk esan entzun horri lotuta, iruditzen zait, oso importanteak diren zenbait ekintzak gertatzen direla baita ere, bideratzen hasten garen zerbait egiteko sortzen ari garen. Hau da, testu bat, espaldin bada, nunbait publikatzeko, batzutan ez du zentzurik borradoren lanketa bat egitea. Eta borradoren lanketari gabe, batzutan ez dago testuaren hobekuntzarik. Eta orduan ez dago idaz prozesuaren hobekuntzarik momentu egiten. Zan geixo pikin bat, bidetan eurak ikien dagoen gauza horrei etxobela balore bat emuten ez baldin bada horrekin lotuta. Adibidez testu mota bat, oinarritzen basa argi dau, nunbaiten publikatzeko izango dela, nunbaitea ateratzeko izango dela, eta hor argi dau oinarriko diala lanketa, klaro, hobetzen jutia. Baina gure interbentzioa gelan, proiektu bat danean oso zuzenduak izaten dela baldin eta kanpoa behira dago gauza bat baldin badala. Eta hor nik uste dut, Berotzen zute, da bat nazuat, baina, piskat kontrakutua. Gero borradoren lanketa hori ere lehen aipatu nahi izan dut, baina gero pasa egin da, gariak eamandurako beren norabidea, baina borradoren lanketa hori batzutan hizkuntzaren testua, hizkuntzari lotutako testu eta bakarrik eramaten du. Beste batzutan, beste arlo batzutan ere badaude testuak, ez direnak hitzez adierazteak, baina izan daitezkeenak baita ere borradoreak. Testu azalpen matematikoak egiten erabiltzen ditugun testu matematikoak ere izan daitezke. Hitzik erabiltzen ez duena, eta hor ere egon daiteke borradoren lanketa bat. Batzutan ez dakitzen batera ino hortan aritzen gare, baina hori ere ekoizpen prozesu bat izan daiteke. Eta ekoizpen prozesu hortan umeek ere asko ikasi dezakete. Kontatzen badiegu egin dezakegu sailkapen bat, jarretzen zuen irizpidea, eta sailkatu itzazu hemen dauzkagun bildu ditugun
irteera hau egindakoa bildu ditugun zera guztiak, material guztiak sailkatu izazue, eta orduan adierazpen bat egin dezakete behar bada paperean edo beste edozein modutan. Eta handik pixka batera, hau da, jarraitzen baldin badugu horrekin, esan diezaiekegu, bueno, orain sakondu behar dugu sailkapen horretan, gehiago zehaztu behar dugu, gehiago definitu behar dugu, bigarren borradore bat azalduko litzake, nolabait esateko. Eta nik uste dut horretan ere, ekoizpen prozesu horretan ere ez dugula ahaztu behar, badaudela aukera desberdinak berdina, adierazpen artistikoei lotuta edo musikalak, zein plastikoak edo... Bale? Bueno, kurrikulumari helduko diogu bai? Kurrikulumaren bigarren gaitaldea edo kezken bigarren taldea zen kurrikulumari lotutakoak, eta nahiko galdera zehatzak ziren, baina uste dut zehatzak bezain interesanteak denontzat edo asko ateatzen direnak behintzat. Eta da, zein diren ezinbesteko edukiak, esango dugu, gure galdera zehatza zen, ezta? Demagun ikasleen ibilbide eskolar guztian ez dela atera gai bat, ustez importantea dena, eta ez da proiektuetan agertu, proiektu antolatzearen dinamika hortan, egon beteke, demagun klabeak esango ditut unibertsoa, edo landareak eta animaliak, edo gizakiaren evoluzioa, edo iruditzen zaizkigunak klabeak dira. Eta galdera da, horiek ez baldin badira agertzen, ze gertatzen den, ezta? Hau da, ez baldin badituzte lantzen, ze gertatzen den. Eta nik bi hauekin hitz egiten, komentatzen nien, gauza batzuk, noski, guk aztertu behar ditugu. Hau da, baina aztertu behar duguna, nahi iruditzen zait ez dela ea landu den guk gidatutako proiektu batean edo ez. Bezik eta aztertu behar duguna da, ea horri buruz behar duten ezagutzarik badaukaten edo ez. Eta orduan, heldu lehen hezkuntzaren bukaerara, etapa bukaerara, eta ez badu bere burua unibertsoan kokatu, zaila da, eta gizue kokatzen zeaten unibertsoan, baina uste dugu baiet, bakoitza bere moduan, baina handikan lurra eguzkiaren bueltan dabilela ez badu lertu, edo alderantz ez pentsatzen modu inkluso, eguzkia lurraren bueltan dabilela, bueno, nahiko oinarrizko ezagutza da, badakigu gero ere laizterrik asko dugu, baina gauza horiek galdetu behar ezkigu gure buruari. Edo bere gorputzaren dinamika, miseria aparatuaren detaile guztia jakin beharrik noski ez dauzka, gero ere ikasiko ditu. Baina jandakoan hondik irteten den, nola juten den, jakin behar dula gintzat, edo ze ordutan bizi garen, zein egunetan. Badaude bizitzak gauza batzuk, nik uste geure barneko kurrikulum propioetan ulertzen ditugunak, umeek aurrera egiteko jakin behar dituzela. Eta horiek atera daitezke, edo ez. Baina proiektu batean ez egonda ere, askotan ikasten dituzte. Eta beraien bizitza naturalean. Guk azertu behar duguna da benetan, baldin eta tonutxik izaten zigun bezala eskola kompensatorioa baldin bagara, ea base minimo horiek hartu dituzten neure bizitza. Eta ez badituzte hartu, jarri behar ditugu bideak horiek lortu izateko. Eta nik horrekin erantzungo nuke galdera hori ez, kurrikulumaren diseinuan. Galdera askotan egiten da, gaur nahi dira. Horren inguruan, ez da? Eta ornoberak eta ornogaberak ez badute inoiz horren inguruan egin? Animaliak ornogabeak horren inguruan ez badute etapa osoan, edo azkeneko proiektutan ez bada ezer lan horren inguruan. Edo foldok esaten ziren ez landaren ugalketa, egon nahi nik urtu ez dudan. Baina jendeak, nik ez naiz kezkatzen, gero hezkuntzako naiz orduan batzutan bidez hori, baina hezkuntzako izango banintz ere, nik esan diot ez kezkatzeko, ez baita nahi duditzen. Egon behar garela kurrikuluan jartzen ditun denaz zeiuk horietan landu behar denik. Ez dut uste, ilunatzen denik spezifikoki izan. Lantzen da, testu liburuak biltzen ditu guztiak. Espezifikoki ez dut uste, testu liburuak... Claro, bildu denak egiten ditu, baina zer ikasten duten? Hori, ez eta azko... Udabertzen errepikatu egiten dute berriro, askotan gaitik berriro errepikatu egiten da, eta ez dut ala, buelta berriro berdinak egiten. Eta nola
aplikatzen den, lanketa horietan zer lortzen duten, zen diondik, zentratuko nintzen gabe proiektuetan eta... Alarik ez da niretzat lehen eskutan gora umien ikusten gainean, kezka hori jota bila eta minimoen inguruan eta horretan inguruan eta horren inguruko kezka jota latzagoa da eta jota gure uste gehiago eta zalantzak edo sortzen da. Eta guk garbi bali baditugu zein dian minimoa, nik horrena hori importante izango ditzakela gure kurrikulumia definitzia zein dian benetan minimoa dituzkinak eta gero ez dakit. Gero hori esate genuna ez da erraixa sartzea proiektutan dana eta nola egin hori era natural batean sartzeko proiektutan eta zer landu hor ere dena sartzen bade ez da naturala. Ezin da. Nire klaustrokide batek esaten duen bezala badirudi. Arroza integrala jaten badin badezu, gaur egun justifikatu inbarrezu zergatik aizen arroza integrala jaten, ez? Jaten badezu sos eta baina kontrakoa. Ez da justifikatu beharrik, ez dakit. Inork ezin du izan ez garen ikari lanketa bat egiten. Eta era transversal batean eta ateratzen dian gaiak. Eta institutora jundian horiek ere ja salto eman dutenean eta esaten uraren zikloarekin. Eta nizu, ez genuen ikutu. Etzan atera, ez genuen ikutu eta ondo eta, bai, berxa da. Ze askotan gaiak ere lotura handia daukate ikasleen azte eta este faseekin. Eta askotan sartu nahi dugu dena, baina ez dute zer ulertzen, gero bigarren hezkuntzan berriro ere berdin egin behar da ulertarazteko, ezta? Eta ez zer egin gabe, tonontxo izaten duen bezala, porque los niños aprenden a pesar de la escuela, zenzu gauza asko ikasten dira hala dalako. Nik uste normalian inguruneko gaiak eta irakurketa askotak hezkuntzan gaiak bai, sakontzen baldin bazu irakurketa idazketan ahozkotasunean eta oinarrizkoetan, bai, ez da hainbesteko garrantzia gauza espezifiko bat sartu zuen, ez nik hori oso garbi dakar. Kezka egin dazkat, inglesakin, matematikako zenbait puntokin, eta horiek hain natural sartzen ditugun gauza horiek nola landu proiektu bidez edo espezifikoki landu eta zer egin ez dago presentatu. Hala ere, iruditzen zait, galdera, zehatzagoa zala, arlo hori lotu. Hau da, ateratzen ez dienen gai iruditzen zaizkigunak, bekidan, lehen aipatu duan hori ez da. Hau da, testu liburuan daudelako, eta testu liburuan denak egoten dielako, testu liburuetan, neurri batean denak, ez da egitenak egon gaire, bai, klaro, sailkapen berrintxoa izaten dute denek, energia goten da leku batean, gero uraren zikloa goten da, gero beste uraldia horreik eta gilbako batzu sartzen dituzte, eta orduan badirudi dena lantzen dela, testu liburu eginez. Eta orduan besteok, trampa hori bizitzen dugu igual presio gizan, denak gai guztiak atera dira. Eta egia da, nik ezagutu ditudan eskola batzutan ere, dinamika horiek erabiltzen dira. Aspaldian ez dugu hau landu, eta berriz ekarriko dugu. Eta eskola guztiko proiektua danez, eta berriz landuko dugu. Eta orduan, horrek, pixkat bezala ematen du, landu da. Batzek 4 urtekin landu zuen, eta besteak 4. mailan landu du, baina landu da. Eta orduan horrek, lasaitu bezala egiten gaitu. Nik uste aztertu behar duguna benetan bestea dela. Hola, jabetzen dira, badakite, nun dauden, nun bizi diren, nola bizi diren. Uraren zikloaren kontua, lehen esan duguna, horre beti jartzen ditugun irudi hauek, nondik datorren, nola juten dan, erreka, gero itxasora, gero berriz beroa, lainoa. Ibilbide hori, igual gola deskribatu ez dute egingo, baina bentsat, gutxinez eurian nondi datorren, honek jakin beharko dut ez da. Esan nahi duzut? Zakit modu jaku nahi dugu bezala kontatzen, no? Koordinatzen, eta kontatzea hori ez dezula landu, jartzen jozu da zaizu, bida, hola eta hola eta. Ordu beten, kasi. Bai, bestea hori da. Beste aukera hori izanik, Ez dakit, askotan proiektuarena da, izakia beste mila gozaiteko, ez? Baina pixkat, kurrikuluma iruditu dio, Heziberriak esaten du, edukiak baliabide batzuk dira. Osea, ez dira lortu beharreko zerbait. Lortu behar dela helburuak dira. Eta kompetentziak garatu behar ditugu. Kompetentziak garatzeko helburuak lortu behar dira. Eta edukiak baliabide gutxak dira. Ordan batek, erabili dezake helburu batzuk, baliabide batzuk, helburu bat lortzeko, eta bestatek eduki batzuk ebili dezake helburu bea lortzeko.
dakit, beste gai batekin, emozioekin edo ulertzen. Azkenean eduki horiek dira baliabideak eta nik ulertzen dut, gero eta maila gorago, gero eta bertu gondikoa da, ze gero datorrenei begira bizi baita, baina egia da baita ere, guk lantzen ditugun, igual ez dira lantzen loreen ugalketa, baina guk eman dizkio baliabide batzuk, testu zientifiko bat hartu eta ulertuko duena, orduan, biharko egunean, instituto batera doazenean, DBH-era doazenean, testu hori hartu eta ulertzeko gai izango dira. Orduan nik uste horta bideratu behar dela gauza, ez jakitea eduki hori zer dan. Erabat adosten, nik adibidez dinosaurioz ez dakit ez zer. Eta dinosaurioen gaia datorrenean, landu egin behar eta aurrez, ez daukat eta ezer pasa. Ez nahi zinungo, eta matematiketan berdin. Ze matematiketan eta hortan aritu nahiz azken urtetan edo, nahi ez eta zu tetraedro, ikosaedro, prisma, ez nahiz gogoratzen. Ikertu egin behar dut, baina aldiz esaten dugu ikasle hauek, jakin behar dute hau pasat, eta nik ez dakizkit. Eta nik ez dakizkit. Nik horretik beti uste dolako forotan esan du dizutela ez, edukia, zuk esan duzun egin behiatz bat nator, baina edukia egon beti dago. Hola, kompetentzia bat lantzeko eta kompetentzia batetik, kompetentzia baten sakontzeko beti eduki bat dago, ezta? Baina, inkluso, kompetente izateko ere eduki batzu behar dituzu, demagun. Hizkuntza komunikaziorako kompetentzia eta kompetentzirako hizkuntza ezinbesteko tresna. Orduan hizkuntza da edukia. Baina ez, aditza, izena, izen ondokoa, horiek ez, hau da, hizkuntza bera da edukia. Orduan hizkuntza hori erabili behar dugu lantzeko. Claro, hizkuntza hori erabili gabe, eduki hori jakin gabe, ezagutza hori eduki gabe, ez gara kompetente izango hori argi eduki behar dugu. Orduan inglesak behar du, euskerak behar du, gaztelera behar du, hortik are dago sakontasun gehiagokin ez. Ikizan eduken gauza horiek, geometria behar dit, Geometria, bera, geometriaz ezagutza orokor bat eduki behar dugu. Hau da, formak, gauza horiek osatzen duten hori geometria dela ezagutu behar dugu. Gero, claro, kompetente izatea da hori manejatzen jakitea. Eta horren inguruan, konparaketak egitea, hau olakoa da eta laukoa da, beste hau hirukoa da, lako. Porque, claro, beste hirukoa ez balitza existituko beharko da hori ere ez genuke laukotan sailkatuko. Egoal beste irizpide baten baitan sailkatuko genuke, ez da? Zagit. Gauza horien ikusten importantea diela, baina ikesan deken nahi lotuta jakin oso zaila da idaztea baita ere. Oda, adostea zein diren minimo horiek ere zaila baino gehiago nik ia ezin ezkoa esango nuke horregatik ezkara gai egiteko. Hasi gara leku desberdinetan, foro desberdinetan, minimoak egiten, minimoak zikloka, minimoak etapaka, minimoak mailaka, minimoak iruilekoka. Eta gero behiratzen hasten gara, eta umeari behiratzen diogu, eta ez digute laguntzen. Zaten du, nik baietz uste dut da, baina ez hemen minimo hontan ikusten da ez ez, nik baietz uste dut. Eta hori da gertatzen zaigu. Eta hor du hor, behar duguna da sentido komun. Hau da, batentzako minimoak seguro beste batentzat ez dira berdinak izango. Azkenen ez dira soilik gaitasun akademikotan edo jakintza akademikotan gauzatzen minimo horiek. Gero, norberaren bestelako abilezia batzu sartzen dira. Eske hau oso, ez dakit, beti etxau balante da, eta orduan, eske seguro zaude egingo dula. Nahiz eta jakintza bat ez du, eta gero beste bat igual edukileike jakintza maila berdinakin, baina esaten duzu, honek ez dakit ba. Ez dakit ba, eta orduan, hor minimo horiek ez digute balio. Orduan igual adostasun gehiagotara iritsi beharko genuke geure artean olako erabakiak hartzeak orduan, zein dien, ezin bestean garatu behar dituzten kompetentzia horiek edo gaitasunak, edukiak, nahi dugun bezala ditu. Bai? Bueno, aurrera. Eta beste gai bat, kurrikuluma lotuta, bestea bezan importantea eta uste rekurrentea dela, askotan ateratzen delako, da entrenamenduaren kontua. Hau da, badaude jakintza batzuk ikasten ditugu. Bi modutara ikasi daitezke, entrenatuz, hau da ikasi egin behar dira batetik, ulertu egin behar dira jakintza, norberak bere ganatu egin behar du. Demagun batuketa, kenketa, biderketa, zatiketa, horiek guztiak izan daitezke, edo bezalako jakintza batzuk ez direna matematikei lotutakoak ere, izan daitezke, hizkuntzaren erabilera lotutakoak, eta bai. Horiek kompetentzia lagoak ikusten ditugu, errezagoa manejatzen dugulako hizkuntza komunikaziorako kompetentzia, azkenean hizkuntzaren erabileran bertan ikusten dugulako, ume batek
Besteak ordea, kompetenteak ikusten ditugu batuketak egiten, baina ulertzen dugu baita ere momentu bat iristen denean igual bizkortasuna ondo etortzen zaio. Oda gauzak buruzko kalkulua demagun ona daukane, erantzun hobea azkarragoa ematen dietela zenbait ekintzari edo zailtasuni edo kompetenteago bihurtzen dituen gaur. Orduan hor, entrenamendurako kezka hori sortzen da. Entrenamendu azte, noiz, zenbateraino, nahi zuen, edo zuen. Bueno, guko hain behintzat, guen tailerretan egia, baina iruditzen zait proiektuka edo mikroproiektuka arituta ere berdina dela. Guk bai liburutegian eta bai zientzia tailerrean bi entrenamendu txoko daude, bakoitzean bat. Beraiek hautatzen dute, noiz joan entrenamendu txoko horretara, 10 minutuko lanketa bat egitea, batzutan gu gomendatuta, baina orokorrean mintzat, beraiek ere jakitun dialako, zen ontan kosta egiten zait, edo ontan behar dut, eta askotan, batzuk ere ikusten dituzulako, eskestak ez segi 10 minututxo eta bitarte nola, ez? Entrenamendu txoko horiek bila azkenian, liburutegian dira, batez ere grafia eta txikienekin eta letren norabide hori, eta batzuk ikusten ditugulako, ez gaizki egiten dutela, baizik eta ez dela eraginkorrak, gero azkar idazterakoan eta trabatu egiten da, edo ez, horiek entrenamendu txokora bideratzen ditugu batzutan. Kopeketa simple batzuk egitera, edo berak egin duen ulerki bat arbiran pasatzea, eta ez, hor sartzen dira, 10 minutu, eta gehienez, bi persona, lasai, biak, eta zientzian aldiz dira gehiago matematikako eragiketak, denbora pasak, kalkuloak, lau zorrotan banatuta daude, gure ustez, sailkatuta gutxi gara bera zaitasun mailaren arabera, eta beraiek erabakitzen dute nondik hasi. Lehenengotik hasten bada, oso errexe egiten dut, eta bigarren hau errexa, hirugarrenea, eta hasi ginen folio bana sartzen zorro bakoitzean, eta geroz eta potologoa dira. Ateatzen dituzte, hau egin nahi dut. Entrenatu egiten dute besterik gabe. Kalkulo azkartasuna, eta kenketak, estrategiak, eta holako kontu txikiak. Baina oraindik guretzako are importanteagoa dian adia lehemon komentatzen dizuen saio espezifiko horiek, eta nik uste proiektuka edo mikroproiektuka ari geanian ere talde txikitan ari baldin badia eta zirkulatzen ari baldin badia, guk irakasleok edo irakasle batek gai izan beharko lukela esateko edo ordutegian txertatu beharko genukela esateko, zu eta zu ez adinka, baizik eta ikusita zenbaian dauden, etorri nirekin lanketa espezifiko bat egitea. Ikusten dezuen, hortaz, eta hortaz nik uste irakasleok gehiago hitz egin behar degula, eta ikusi nun kokatzen da, matematikan, hizkuntzatan, edo, ez, batzuekin landu behar dialako. Txikinekin, honi eta honi kostatzen saio hitzak banatzea, baina hortxe daude, etorri ordu erditxoko saio bat, eta atera mikroproiektu horietatik, egin lanketa eta bueltatu berriro, eta beste hiru. Eta ez du izan behar beti ordutegian, astelenetan zuek, asteartetan zuek, eta ez batzutan ez digu denbora eman. Edo funtzia honen bila, eta ez duzu joan nola ari dan lanean proiektu, ez eta hartuko, beste bat hartuko dut ez, baina nik uste lanketa espezifiko horiek behar diala eta egokiak diala oso gauz konkretuak lantzeko. Ez da, azkenen entrenatzeko. Ez da... Biderketa taulak eta ez, daukazute, txokoan eta taulak... Baina biderketa taulak ere zeni. Aldez, aurretik, irakasleok identifikatu beharko dugu, ea biderketaren kontzeptu horretara iritsi dan edo ez. Eta ikusten dezunen, ostras, hau behitu, ja hor da bil, ez? Venga, zu etorri nerekin. Edo batzutan proiektuetan agertzen dira horrelako gauzak, eta batzuk baute interesara beste batzuk. Edo ikusten bazu, egin du bi, esatezu. Igual hartuko eta esan behitu, badago modu eraginkorrago bat. Oso ondo ari zinean, baina badago modu eraginkorrago bat, ez? Eta gara hortzikan hasiak entrenamenturako aukera ematen. Aukera ematen diozu gero. Baina izan behar dute oso taldekatzen ere ustez txikiak, Guk hartzen ditugu, 4, 5, bostetik gora ez ditugu hartzen. Eta irakasle bat sartzen da, 6. mailan, ez? Bitartean bagoa eta 6. mailan, hartu guztien instruktora bat. Baina baita ere txikienak, ez ditugu hartzen bakarrik zarrenak, irakurketa ezketa prozesu horretan batzuk ikusten dituzu, ostras, ja, salto amatera joa, ez? Venga, edo batzuk, txikienak izen propioekin jolastera, hartu beraien izenak eta izenekin egitea baino 3. Ze baldin badaukauta
talde handi batean, ja batzuk ingo dut jarriko dira, eta izan behar du oso motza espezifikoa egin eta venga, segi. Gogatzen bali bazate, Helenak informazioan egon zinetenok eta egonen zeatenok ere jakingo duzu edo guaiz kontatuko duzu, baina behar beti aipatzen zuen ez kaligrafiaren inguruko galderak eta asko egiten zitzaizkion, eta behar beti esaten zuen, behar esperientziaz bizi izan duzula, denbora oso luzean kaligrafia egiten ahitu eta horrek sortzen zituen emaitzak zenbat kostatzen ziren, eta aldiz, gero hartu zuen jokabidea izan zala, beharra zutenean letrari efektibidadea eta bizkortasuna hartzeko momentu hartan 15 bat eguneko kaligrafia saioen, saio espres batzuk eginda, askoz emaitza positiboagoak idazketari lotuta, eta baita idazketa esan nahi dizut, idazketarikiko atxikimenduari lotuta askoz emaitza positiboa lotzen ziela, eta baita efizientziari lotuta ere. Eta honekin justu nik uste gauza berdina gertatzen dela. Hau da, gaitasun matematikoak demagun kasu hortan aipatzen dien bezala, baldin eta iritsi baldin bada biderketaren kontzeptua ulertzera eta ze oinarri dagoen horren azpian ulertzera, momentu hartan askoz errezago izango da berarentzat biderketa taulak memorizatzea beste momentu batean egin baino. Hau da, aurretik egiten hasten baldin bagara iritsi baino lehenago, seguruna denboran luzatuko dugu, biderketekiko eta gero ondorioz matematikekiko atxikimendu txarra sorraraziko diogu persona horri, eta horrek seguruna ez du zertan, karga bat sortu dezake etorkizuneko bere ibilbide matematikoan edo hori matematika dut edo beste edozein gairi lotuta ez da. Nei puntzoia kontura egiten zitzaian, edo gometxak hartzea, banaka hartu eta gainean txikitan bat ehatzen diesu guztitan, eta bat bertetik bestea, eta zuek ikusi, batzutan eskatzen dutenen da pozik egiten dienen ondo, baina beste batzutan oso neketsua da gauza hori, eta frustrantea, eta nik nire semea ikusten dut, eta semeak. Orduan, galdetu zuen burua imentza batzutan, beste irtenbide batzuk ere, igual efizienteagoak izan daitezkera gauza berdina lortzeko, emaitza berdina lortzeko. Eta entrenamenduakin nik ez nuke ahaztu nahi, eta lehen zuei bioi aipatu duzu, baina oso importantea iruditzen zait, porque entrenamenduen ostetik askotan etortzen da, eta azterketetarako nahiz eta igual gure dinamiketan ez dago azterketari, emagun ez, igual bai, igual ez, jakingo duzu bakoitzak bere realitatea, baina gero askotan esaten dugu, eta gero bigarren hezkuntzan badituzte. Orduan prestatu beharko ditugu, ezta. Da hor trampa egiten dugu batzutan, honen inguruan ere izan du dizuet batzui, baina trampa egiten dugulako lanik komplikatuena beraientzat bakarrik utzi, eta lanik sinpleena gurekin egiten dute. Hau da, estudiatzeko lanean bakarrik uzten ditugu, eta azterketa egitean guan gaude. Eta uste dut, entrenatzea izango izakela izatekotan ere alderantzizko lana egitea. Hau da, estudiatzen ari direnean beraiekin egotea, eta nola estudiatzen den beraiekin lantzea, eta gero azterketa behin ezatela etxean. Estudiatu egin dute gurekin da. Eta azkenean bigarren hezkuntzan ere lagunduko diena ez da izango azterketa egiten jakitea, bezik eta estudiatzen jakitea. Eta guk estudiatzeko erabiltzen ditugun estrategia zeintzu diren, kontatu berrezkigu, nik irakurtzen dut zatitxoa eta pentsatu egiten dut, eta gero bigarrena, eta gero lotu egiten ditu lehenengo eta bigarrena. Eta beste batek esan dut, nik jartzen naiz eta 10 aldiz irakurtzen dut. Eta gero, bakoitza bereak izango ditu, ez? Beti profesionaltasunez, noski, baina askoz logikoagoa da. Eta trampa hori hor daukagu, eta nik uste oso egunero joan dagoela, estudiatu etxean. Eta gero lan simple azterketarena eskolan gurekin. Alderantziz behar dut izan. Bestela injustizia bat egiten dugu berriz ere, dakitenek oso maitza hona lortzen dituzte, eta ez dakitenek berriz ere ez dute ikasten. Orduan, hori entrenamenduari lotuta. Ebaluazioaz. Ebaluazioaz galdera asko daude. Galdera trampa. Bueno, batetik aipatzen ziren proiektuka lan egitearen onurak eta gabeziak, nolabait. Horien inguruko erreflexio bat egiteko, ezta?
onurak argi daude, esan nahi dut, otarako ari gara. Ezkara, esan nahi dut, hemen baldin bagaude, da, iruditzen zaigulako ona dala. Beste ezinak hortan arituk hemen. Orduan, onurek ez dago izan jarri. Ikusten baldin duzu gabeziaren bat. Zerbait ez dugu diseinatu, ez dakit. Nik uste gabeziak baino, proiektu bat diseinatzakoan utxune batzuk egon daitezke, ez ditugunak aurrikusi, ateradianak, baino ez dira gabeziak, horiek diseinatu beharko nituzke, lehenan ez dut garapen prozesu hortan, ezin dugu dena diseinatuta eman, garapen prozesu hortan horri erantzun beharko dugu. Xipli ikusten dut, ez dakit, ateratzen dian utxune guzti horiei erantzun eman behar dugu. Horixe dalako ebaluatzea gaina, ez da? Ebaluatzea azkenean izango ditzak. Lehenan hitz egiten genuen, proiektua ebaluazioaren tarte iritsi ginenean, aipatu genezkezuen bi ebaluazio motari buruz hitz egiten genuen. Batetik, egin genuen diseinuak eta diseinu horrek umeen izan zuen eraginaren ebaluazioa, hori da klabea, hortan oinarritzen da beste guztia, hortan oinarritzen da umeek ikasten dutena ere, eta gero bigarren ebaluazio bat hori umeen ikaste prozesua. Baina, klaro, lehenengoan du fruitua. Hau da, egin dugun diseinuaren araberako emaitzak lortuko ditugu. Diseinua ona baldin bada, emaitza onak. Diseinua ez bada ona, emaitza txarra. Batzuntza diseinua ona izan daiteke eta beste batzuntza txarra. Orduan, diseinu desberdinak egin beharko ditugu. Proposamen desberdinak. Egoera didaktiko desberdinak sortu beharko ditugu. Nik uste dut hori kondokin bat nator, da gabeziak metodologia ez da ez du gabeziarik. Da, metodologia horren diseinuan egiten dugun gabezia bat sortzen baldin bazaigu, hori izango da guk osatu behar dugun utxunean. Osnartu behar duguna da zergatik gertatu den hori, askotan jartzen dugu foko ikasleengan, ez? Eta igual fokoa dago guregan gehiago, ez? Eta normalean jartzen ez duguna. Jartzen ez duguna, hori da. Gehiago da, ez dute jarraitzen, ez dute jarraitzen, ez daude. Nola planteatu duzu, ze jarraipena eman diozu, zen niri askotan kezkak azaltzen dira prozesu erdian, ez? Eta orduan, agian guk neuk irakasleok ez dugu planteamendu on bat egiten. Eta handago koska. Ez da, umeak ez daudela motivatuak. Ez que, igual, planteatu duzuna ez da motibagarria. Edo oso urruti dago bere interesatik. Orduan, niretzat, gehiago fokoak jarri beharko genuke egiten dugu nortan. Tolutxik esaten zigun ez da, bazen naiz, berak Mario Lodi buruz aipamen bat egiten zigun, berak maisu izan zenean edo jaso nentzituela umeak eta lehenengo egunean gutun bat iretzen nentzila guraso guztia izan. Gaurtik ikastotze bukaerara, euren seme-alabek bikain bat edo amarreko bat, edo nahi duzen bezala denominatu, omen zeukatela arlo guztietan. Eta gaurtik aurrera, ez baziren 10 urtara iristen, gertatu zen guztiaren erruduna maisua bera zala. Onartzen zira hasieratik. Orduan, klaro, bai argi dago, beste badaudela, motibo desberdin ugari, aurrera egiten oztopatzen digutena, gure bizitza prozesuetan, da umei ere bai. Baina, neurri baten jarrera hori edukitzea gure proiektuekiko ona da. Ez latigazoka hitzeko, eta ez etengabe, venga, gaizki, hau zuen asmatzen, bezala ez gineke biziko, baina bai dintzat reflexioako, honekin ez dut asmatzen, nik uste edo izan behar duena reflexioa, ez, honek ez nau jarraitzen, edo hau ez da hau motivatuta. Eta gerta daiteke denoi gertatu zen asmatzea, eta hori ez da txarra, gertatu behar zaigu, honekin ez dut asmatu kentzen dut, bere pasa zain jartzaia algoerak edo txoko espezifiko batzuk zerbait berezia, eta umeak ez urbiltzea. Orduan, zure planteamendua ez dut egin zuzena, ez doaz. Eta orduan, horrek ere, zuri pila, orduan, zerbait deitu beharko nuke horrek funtzionatzeko. Igual, nire esateko era, eta orduan, ja, jartzen zara beste fizikoa. Laguntzen dizu. Zeia, esaten duzu, ez dut utziko aletak, beste zaiakera egin dut, baina hemen ditu. Hor Mikelen latigazoak eman dit ideia,
kontua da, nik uste, lotzen dugu askotan, xedea ateratzen baldin bazaigu ondo atera da. Eta nik uste hori akatsa dela baita ere, hau da, ondo atera da ze ikaslerentzako. Ze nik latigaz horiek ematen dut, aldean Mikelek esan zen baino, ez zainbeste zehatu ez, autolesionatu baino, nik batzen ez maketak eta egiten nekotuen proiektuka, eta nahiara urte ditu maketa batzuk eta gau mundialak atera zian. Eta gaur egun esaten den nire euro izatei baita ere. Jo, ikasle hain kontuatzen ez, ikasle batzuen izenekin ez etezula hauek. Ez zeuden horretarako. Ez zeuden horretarako. Ez? Nik uste gehiago ebaluatu behar duela gure jarduna, eta gure jarduna egokitu ikasle bakoitzari, eta berriro gehiago hitz egin ikasletaz, eta gehiago zatitu, gehiago egin mikro eta ez makro. Ze makro horretan bestela denok egiten dugu berdina, baina denok ez daude prozesu berean. Eta iruditzen zaigu atera dalako ederra eta mundiala denek ikasi dutela. Eta bai, zerbait geratu zaie, fijo. Zerbaitekin geratuko zian, igual ez zuk nahi zenduena. Zuk nahi zendun geometria eta ez dakize, bakize, eta bera geratu da, maketa nola pintatu behar duna, ze arteko horrekin eta zeakin, ez? Baina geometria, elipse bat nola markatzen zen polisebaren garaian, esan dizutena, nik ere ez nekin behiratu inun. Horregatik, gaitasunetan eta gehiago da, autonomo izatea berak, elipse bat egin behar baldin badu, bilatzeko eta testu batik jarraituz edo informazio batik jarraituz elipse bat marrazteko. Ez definitu idazu zer den elipse bat, zen nik ez nuke asmatuko orain. Ez nuke asmatuko duela 3 urte elipsea nola marraztu genuen, ez nahi gogoratzen. Baina gaitasuna badet, joan, begiratu, ikertu eta egiteko. Horbe oso importantia da pixkat irakasle bilerak, ez? Zan nahi dut, proiektuak diseinatzeko orduan, etengabe zauzelako proiektu ebalbatzen. Orduan, nik uste oso importantia dela. Igual eskola askotan proiektua dela kadia eta horrek asko murrizten da proiektu horren ebalbazioa da bai. Zatik atzenia zure begiradapean dauen proiektu bada bakarrik. Ez aldiz, jente gehiago ikusten da ganean, eta ere dianean, ikusin daike bestiak zela jokatzen da zela ez, ze ideia muten dauen zein ez da. Hor da etengabe ebalbatzen zabitzen gauza bat, eta horrei lotuta, geixo berban diako zen ikasleetaz ere bai. Zatik ez dian engantzatzen, zatik ez dian motibatzen, zein daikegun, ze guelta eman daikegun gure proiektu hori engantzatzeko, zango dut, bada norberan jarduna plantatzeko orduan, etzako oso importantia dira bilera horrek. Bestela, norbera bakarrik zaila badalako. Baina ez eta bilera horreko horiek egin ikasle guztietara entzale egizten. Ez, baina proiektua baldin bazan maketa, posible da maketa bat mikroproiektuetan zatitzea. Eta batzuk gauza batera dedikatzea, beste batzuk eta batzuk bakarrik egongo dira erregelarekin zenberkikuntzan eta arideanak, markatzen eta mozten besteari pasatzeko. Baina eseran egiten genduna zen hori, atea itxi, 5 eta 6 mailakoak, eta deno jarraitu guri, eskala ingo deulako, eta eskala da, zati zenbat alditan txikituko du maketari, eta horretzeu den denak. Azkenean, proiektuak askotan mikroproiektu txiki bilketa bat da, horra iristeko, ez daukela zatik izan beharrik, elkar lotzen dian gauza dira, baina nik uste dut izan behar dela gauzak ereixauak. Ebaluatzeko orduan da ikusteko nun dauzen gabezik, nun dauzen noa juten dian umiak, noa ez, zatik bai, zatik ez, ni uste beti, hau da niretzat importantia da, ni uste gelan askoten omiarko liakela 2 persona, ez dakit horrek ekarri bia dagoen taldek nahaztia geixo eta 2 persona hau zetik erreixagoa da ebaluazio bat aurrera erbatia. Objektibu haua, Eta eraldaketak egun bia baldin badia bez, erreixagoa dalako. Nik uste horret ideala, mikroproiektu o proiektu txikikitia, baina beti beste batekin elkarlanean nik uste aberazgarria badalako. Eta ebaluazioa geixo egiten dagoelako. Inkluso evidentzi jasotzeko. Eta kooperazioa era natural baten aterako da, zera bat transversala izango da, zeniari baldimarek maketarentzako zutabea markatzen eta mozten, zu behar dituzu ni egiten ari naizen zutabeak. Zeniare zutabe gabe ez dezu maketara ekiko. Eta kooperazio hori sortzen da era naturalean, ez da jarduera berezirik egin gabe.
proiektu batzutan nik ikusten dut oso antolamentu interesante izan daitekeela katean lan egiten duen enpresa baten diseinuaren, ez dakit, produkzio lan eta eskate zer dut da, baina batzutan horre funtzionatu dezake. Funtzionatu dezake gauza batzuk ekartzen dituelako. Batetik, kate estilora lan egiten duen talde txikitako lan dinamika horrek egiten duen nolabait, autonomoago izateko albena ematen die umei. Baldin eta badakite zer egin behar duen bakoitzak beha dagoen gune hortan. Orduan, hor lau baldin badaude, adin desberdinetakoak, bakoitzak gaitasun desberdinetakoak, baina guztien artean baldin badakite zertan aritu behar duten, aritu daitezke 15-20 minutu zeregin batean behar bada igual zure interbentzio ondirik gabe. Eta horrek ematen dizu askatasun ikaragarri da. Lehen esan dugun motatako interbentzioak egiteko. Sartzeko beste taldetxo batean, eta han, ari diren horri lotuta zerbaitetan sakontzeko. Edo, pixkat berka gehiago estutzeko zerbaitetan, eta galdera berriak sortzen ote diren beraien buruan lortzeko, eta nik uste dut horietan ere egin beharko genukela saiakera berezi bat, diseinua egiten ditugunean, proiektuen diseinuak egiten ditugunean, autonomia hori, beraien autonomia hori nola lortuko dugun pentsatzen buru hautsi behar dugu. Horret denbora ikaragarri ematen du. Hau da, ohartzen zeatenean eskolara sartu eta umeak badakitela zer egin behar duten, orduan sartu direla, hasi direla, ekin diotela lanari, jabetzen zara, batetik, galdu duzula botere pixkat, eta hori ere, zenbait momentuetan frustrantea bihurtu daiteke, baina aldi berean ematen dizu askatasuna, esaten ditugun gauza importante hori guztiak egiteko. Aldiz, zure zai baldin badaude gelara sartu bezain pronto, zuk zer aginduko diezun esateko zai, eta gero agindutako hori pausoz pauso nola dan agindu behar baldin badiezu etengabe, esklabizatuta zaude guztiz. Esklabizatuta zaude ume horien atentzioa mantentzera. Eta horrek etengabe dakar, aipatu dugun, denak batera eraman nahi izatea. Eta dena batera ezin dira eraman. Eta hortik lotuko dugu behar berezien gaia. Hau da, behar bereziak hasieran aipatu du, behar bereziak genen dituzte, baina harri daitezen igual egoera hortan behar bereziak dituzten ikasle horiek, hola denominatzen ditugun horiek ez da. Nik uste dut horien gandik abiatu behar duela proiektua izatekotan ere. Hau da, horientzat lekua eskaini behar dugu eta bestek bilatuko dute bereien lekua. Tonutxik esaten zigun bezala, una escuela para tontos, para los más tontos. Besteen konparaketan jarri. Baina hortik abiatu. Haiei lekua eman, eta haiei lekua emateak suposatzen du proiektuaren parte izatea. Hau da, eskolan proiektu baldin bada ez du balio proiektu bat edukita beste horrek beste zerbait egin dezala, gero momenturen batean akoplatuko dana. Hori trampa da. Hori ez da integratuta, ez da inklusioa. Hori da eukitzea, besteekin batera. Orduan, talako estrategia hauek ikuste egokiak diela. Hau da, hor bilatzen dute beraien lekua. Baldin eta beraiek egiteko moduko egoera didaktikoak diseinatzen baldin ditugu. Eta ja kasu estremoetara guazen den hau da, behar berezi horiek aldea handikoak direnean, hor taldea bera da arazoa. Hau da, behar bereziak aldea handikoak dira konparatu egiten ditugulako. Hau da, nire ditudan behar bereziak konparatzen dira nire referentzia taldearekin. Eta nire referentzia taldea baldin bada goiko zikloa, demagun azken 3 mailak 4-6, eta nire baldin badago oso urruti, argi dago inoiz ez naizela beraiekin aritzeko gai izango. Eta orduan, kondenatuta nago, eskolan, nire bizitza guztian, nagoen erreferentzia taldean beti desberdin izatea. Eta orduan, ez daukat inoiz aukerarik ezer niretik emateko. Eta orduan hor bilatu behar ditugu, aukera zabalagoak, eskola osokoak direnak, askotan, horiek leku gehiago izan dezaten. Eta leku gehiago izatea, pixkat nik uste dut hortik urten dela. Gelak gehiago zabaltzea, ikastaldeen arteko dinamika maizagoak izatea, lehengoan, orain 15 egun komentatzen genituen estrategia horiek, ez da. Hau da, proiektuak behintzat elkarrekin lotuak edo zerbaitetan uztartzen direnak eukitzea talde ezberdinen artean, horrek aukera ematen dugu goikoak eta erdikoak eta txikiak eta momentu ezberdinetan elkartzeko. Eta hor, seguro, askoz leku gehiago bilatuko dutela, berezia dituzten horiek, interakziorako eta beretik emateko aukera izango delako. Asko hitz egin dugu ez da interakzioaz, kooperazioaz,
interaktuatuz ikasten da, baina gogoan hartu behar dugu, interaktuatzeko eta kooperatzeko denok gai sentitu behar dugula lehenengo. Eta ni laukote batean baldin manako, eta laukote hortan sentitzen baldin manaiz neretik ezer ezin duela eman, askoz motzagoan ezelako eta beraiek ni baino askoz gehiago dakitelako, gezurra da hor kooperatzen ari naizela. Nago, hantxe, beraien artean, eta jasotzen dut, eta ikasiko dut zerbait, seguro, baina. Bueno, hor bilatu beharko ditugu. Guru hausi behar dugu hor ere, natidazoka. Nik gorputza adirazpenerako beharrak ditut. Behar bereziak igual, baina beharrak. Eta hori landu inbarko nuke, igual berandu nabila, baina landu inbarko nuke. Eta nik uste ikasle guztiak dituztela beharrak, bereziak izan edo ez, denak dituzte beharrak. Eta irakasleon lana dela, klaustroan eta nire ustez astero hitz egiteko espazio bat jarrita, identifikatzea behar horiek, baina ez dira berezia, dira beharrak, non dago eta nora zer nahi dugu lortu ikasle honekin, ez dira bereziak, ez dakit dira beharrak. Eta ateak zabaltzen baldin baditugu eta adinak geroz eta gehiago nahastu, behar horiek geroz eta gehiago minimizatzen dira. Ze seguraski eta nik konbentzituta nago, oaingo ikasle batzukin gogoratu eta ondo banitz eskola tradizionalago baten, honezko ja mapan zeuden. Baina zer da lortu duguna. Ez dakit zer bere izena mapa baten jartzea eta ni dakit 6. maila arte gurekin dagoela, 12 urtera arte. Goazen identifikatzea zeintzu dian bere beharrak eta goazen, baina baita ere kontrakoak, badaude ikasleak dituztenak, beharrak, kriston gaitasunak dituztelako, baina horiek erasetu behar ditugu. Horiek erasetu behar ditugu. Oain, horrena gaitasuna da, denei, eta batez ere, igual gaitasun edo zaitasunekin, edo kostait horri, batez ere irakurketa ezketako prozesu horretan, lehenengo eta 2. mailako arreta gehiago jartzea. Gaina, ordun eta zaharrago, helduago, geroz eta autonomoago dira. Eta horiek bilatzen dituzte, baina txiki horiek nik uste atentzio handia jarri behar digula eta ondo identifikatu eta beraien beharrak hase, baina beharrak. Hizkuntzan ezin dira txertatu proiektuetan. Artea duen ikasle bat ez dauka zentzurik proiektuan sartzea. Bai malgutasun hori ireki beste talde batzukin jardun, beste dinamika batzuk egin. Baina, klaro, zuk nik uste deitu proiektua, deitu tailerra nahi duzun moduan deitu, nik uste erantzuna bizkat orruntzuna duela. Hau da, egon daiteke eskolako proiektu bat. Baina, iruditzen zait, holako ikaslei erantzuna eman behar baldin badiegu eta holako ikasleek aurrera egin behar baldin badute, beraiei lekua eskaini behar digula. Eta lekua eskaintzean, askotan egongo da, proiektu hortan diseinatu behar duzu. Lan, dinamika, estilo, antolaketa bat, berak lekua izango duen. Hizkuntzan oso zaila da. Teatun bat, hizkuntzarik ez daukana, beste behar batzuk ditu, beste lehentasun batzuk ditu, eta proiektuak ez dio laguntzen. Ni bai, bideratzen ditu beste dinamika batzuk, elkartzeko, eta taldean parte izateko, eta egoteko ere. Baina proiektua unibertsoa, ez dauka zentzurik. Baina proiektua ez demagun, baina hori da igual gaia da okerra, baina proiektuaren antolaketak berak antolatzen baldin badu persona horrentzat, ez horrentzat da beste guztientzat oso bibentzialak diren espazio batzuk, ukitu egingo duena, bizi egingo duena, sentitu egingo duena, eta hor integratzen baldin bada, behar bada lagunduko lizuke hortan. Esan nahi zut olako zean da. Dakit ez da bat erreza, maten duen. Erreza, jakin nahi. Baina, nik uste buru hausi behar dugula, hiletan, bestela oso errez etxitzen dugu askotan. Eta esaten dugu, horrekin ezin da. Eta hola zerrenda hori izen zaigu. Ez da zentzua da, balioatu arrea zentzua da, jo sartuko unibertsala, gen zentzua gehiago dauka parte sentitza beste dinamika. Eta ez da proiektua bakarra. Horrezkuntza. Gero horrezkuntza pasatzen da, bite irikoan, beste behar batzu dituztela, berezik, baita. Eta irikoak bai, posa, bizitzen da
están diciendo txixa egiten, en general, siesta egiten, osea, ya está, eta hor beste behar batzu da, eta nik uste dut berezi xariala, eta orduan proiektua da, bueno, beste erabateko normalian, bibentzia latien gauzak, o, bueno, beraien eran hor librea, danok askeago sentitzen gabaita zure eran, ez daki zer, ez daki bai. Baina realmente lehen ere hortaz hitz egin dugu, osea, aurrezkuntzan asko beharrak diala fisiologiko, osea, eta orduan hori diela este prozesuan daun gauza bat, eta horratik askotan zenbait momentutan o bi urteko ez duela funtzionatzen dut, horretan ez proiektuan, beste behar batzu ikusten. Horiek ere ezin ditugu astu, orduan askotan pasatzen da gero horre akazador sartzen gara. Eta nahi duela bi urtekok ere entzuten edotea unibertsoi buruz ze politian jubitea, eta hor txeotia horaxe, pues ez, bartuko dut ajuningoa, bai ez da. Hezkuntzan urte asko daramatzaguna, kazadoretik ez da zer, kazadoretik ez da zer. Kontutan hartuko dakigu, zer behar da. Ikuspegi hori bera, bat dator den hezkuntzarako. Eta esaten duzu bai proiektua daukat, eta horretan zain gauza asko. Baina igual dozku egunen bat zerbait pasatzen bada horrekin ez jarraitzea. Igual dozku. Aldiz lehen hezkuntzan pasau daiteke, emoten daula sensazio hori zerbait galdu inozula. Duzu ez dakizien jarraitzea. Horretan izan biako hola. Pero nik horregatik Mariari aipatzen nioan, claro, zuk lehen hezkuntza, aurre hezkuntzarako daukazun ikuspegi hori, ikuspegi egokiagoa da behar berezia dituzten aurre hientzat lehen hezkuntzarako ere. Hau da, lasaitasun gehiago sartzea, eta orduan egoera diseinatzea, berak ere parte hartzea ekintza batzutan. Beti ere aurre ikusiz besteek ere ikasiko dutela. Pero batzutan jartzen gara jarrera batean, pentsatzen dugun hori eginda besteek ez dutela ikasiko. Eta orduan bere eraginez, oso zaila da, baina uste hortik aste matemagea, hobeto, bestetara hobeto aileatuko. Dira, piezak puzlean enkajatu behar ditugu. Bai, eta proiektua da beste pieza bat, beste pieza asko. Asko. Eta pieza importante bada, momentu batzuetan guretzat eta ikasle batzuetako, eta beste ikasle batzuk askazu, beste behar askorekin eta garrantzia handiagoa dutenak, eta hori badakigu hauskotzako dena. Eta hala da, baina zuk eraman duzu bide hori, batzuk sartuko dira gaur, ez batzuk hemendik hilabetetara, baina idazketa prozesu bezala. Idazketa prozesua da, gauza guztia, berdina da. Gero ez daukagu batzutan malgutasun hori, lasaitasun horrekin bizitzeko egoera hori. Sartzen ez danean norbait, atxakatzen diogu. Hau da, umea besta inoiz motibatzen. Esaldi hauek entzun ditugu dagoeneko. Lehen hezkuntzari begira gaudenean, ja. Umea bestira ez derekin motibatzen, ja. Hezkuntzan ez dira, lehen hezkuntzan asko entzuten. Ez dago motivatuta. Ez dakago horik. Orduan, galdetu berri duzu zure buruari, hori esan Bakatu, ustez bakarra izango bezala, baina ez hitzaile papera nola ikustezue irakasle guztik? Zarte hortan? Oso garrantzitsua, ni ez hitzaile batekin nago. Ja, proiektuko lanek aierretan suposatzea denak irakasle ez zatela. Nik berdin-berdintzat. Bai. Hau da, nahiko nuke trataera ere berdina izatea kasu horta, baina iruditzen zait oso lotuta zaudetela personari, ez nuke dezertan alagon, azkenen bat gehiago zate, eta bat gehiago egotean abantaia. Lan irakasle suposatzea beste lan bat imarrela, suposatzea. Gu hitzein iten dugu, koordinazioa dago eta biu batera gaudekela. Beste bat gehiago. Rekurso bat gehiago, eske gu plantatzen genuen ordutegi hortan, gu plantatzen genuena zen, normalean, bi irakasle egotea aldi berean. Tailer berean, bi irakasle. Proiektu lanean jarri garen mikroproiektu horietan, persona desberdinak aritzea aldi berean. Ez pertsonan baitan asko dagoelako, baina baita ere zemak idatzen dasunan baitan ere asko dago. Baina hori tegisa, hori ez da pasa. Elkartu egin behar dira umeak. Claro, umek elkartu. Eta adinak elkartu behar dira, espazioa konpartitu behar dira. Lekua dira hartako. Lekua ere, Horretarako, mailak eta kendu behar dira, zirkulatzeko leku gehiago utzi behar zaie, lurrean lan egin dezakete, batzutan bakarrik daude, eta ez da zer gertatzen. Zegoazion beste galdera bat, eta horren inguruan gero nola esplikatu irakasle berriei eta ez? Alete, bukatu, horrean pasa baino denago,
iruditzen zen lehen egin dugu reflexio ona da, konpartitzeko modukoa, ez da zuentzat berria, baina errepikapena lotuta, ezta? Hemen ateratzen zen beste gai bat, errepikapenaren kontua da, lotuta dator, kontuta dator. Eta, karo, aipatzen joan geure artean, errepikapena izena bera nondik datorren. Errepikatzea da, kursua errepikatzea. Kursua errepikatzea da, jakintza eduki batzu berriro errepikatzea. Orduan, nik uste gure burutatik, gure antolaketak olakoak direlako, errepikapen izena bera borratu beharra daukagula. Ez ekintza. Ekintza litzake etapa luzatzea. Etapa luzatzea behar baldin badu beste urtebetez gehiago gurekin egoteko. Eta horrek ematen dio aukera, errepikatu gabe, hau da ezer errepikatu gabe, baina gauza berriak eginez, bere garapen hortan aurrera egiteko. Eta minimoena eta hor dutzen da, pixkat hor lehen esan ditugu gauza horiek, ez da, baina, sentido komun. Hau da, benetan ikusten dugunean norbaitek ez duela erantzungo, datorkionari ondo ez diola erantzungo, logikoa izan daiteke beste ikasturte batez luzatzea, etapa hori. Baina subjektiboa izaten da, irakasleak entzat dana eta erazkoak dana, eta eskola batean agian ez da subjektiboa hortan utzi, ez? Igual zalantza daudenean batzutan hori da juten aztea. Ez, esan behar dizut batzutan zalantza horiek ere motibo batzungatik die. Argi daukagunean oso argi ikusten dugu. Denok uste, gehienok ikusten ditugu aukera horiek. Oso argi dagoenean, norbait hobeto dagoela beste ikasturte batean gurekin. Asmatze dut. Bai. Asmatze nahi gehiagak eta beste urte dut. Hoixe. Kustoren gerra baten gauden. Gerra baten, borrokan, beste motibo batzungatik izan daiteke ezin asmatu, igual batzutan holakotan ja altarik da beste urte bete bat ere. Baina ez dakit, zientzia zierta, ez daukagu. Baita, oan kondok esaten zuna, azken gai bat, lehen aipatu dizuet, irakasle berrien formazioa nola heldu. Nola heldu gai honi gure eskoletan, hainbeste persona berri etortzen zaizkigunean urtero, izan persona osoak, osoak esan nahi dut, oso zurekin garenean. Gero izan, zatitxoak, beso bat eta hainka bat. Baina horako asko izan den ditugu, eta beti dira gure etzat importantea. Mirenek aipatu duna, ardura bat ematen diezulako azkenean. Ez da arratsaldeetako bakarrik datorren, ardura bat ematen diozu, eta ardura hortan jakin behar duzu nola erantzungo du. Pero gomendio hienaz pentsatzeko eskatu diet, eta zein dien gomendioak? Ez nik hori izaten duna, ez? Adina gehiago nahastu ditugula, gehiago zabaltzen ditugula, jarri diala talde txotan lanean mikroproiektutan eta daude 5-6 gune diferentean, eta gero 3 irakasle. Zakit ez da gehiago. Zer hobeto irakasle berriak zartxoak edo veterano gudian horiek lanean ikustea baino. Eta erakustea momentu baten bitu etorri bitu ikasle hori. Zertan ari da. Guk eskua sartu gabe, hortxe, besterik gabe, baina batzutan taldetxoak, gaina 6 taldetxoak atzen badia, eta 3 irakasle gaude, bakoitzaren zagoia, 2 taldetxoak. Eta inkluso gehiago nahastuko bagero, emango liguke aukera, saio espezifikoak egin ahal izateko ere. Irakasle bat libratzeko eta jartzeko beste gune baten, 3-4 atera izateko. Baina horretarako adinak geroz eta gehiagoz. Orduan eta gehiago estutu zikloa edo adina, orduan eta okupatuko gaude. Orduan eta gehiago zabaldu, irakasleak ere, espazioa gehiago zabaltzen dira, irakasleak ere gehiago zabaltzen dira, berriek ikusi egiten dute, eta gainera irakasle seguraski veterano bat edo jarriko dugu, matematikan aditua dana, edo pixkat hartzen ikasle batzuk, eta gukola funtzionatzen dagoen. Zenian neotia bidezret ekartzen dauena da, barrixa iri zuzenduta, pixkat laguntzen zatzula beren begirada hori noa enfokau bidan, ez? Osa, zetik igual, gure eskolan, zure eskolan garrantzia dakon gauza hiri, hola gauza hiri jartzen. Esan barik gauzak zela inbi dauen, bate agote hortan, ez? Jutentza, eta gero netzako, berdin pentsatzen dut askotan, gu aurten dana barrixagak enduta, aurrek urtean etorri zan, eta egisa da, etortzen diena galduta, erabat galduta, gelan galduta, eta esate jesu, onartu 2-3 hilabete hola nozela. Osa, hortik azitzeak, oinarrixa hori da. Horrek ez dauken zen, ez duna lagunduko orduan, horreatik lehen behar komentotako
bilera horrek, osea, proiektuan inguruko bilera horrek, osea, astero izan bideara, zetik bestela, guten da guzten, da gero eta galduago sentitzen dira, orduan, jasota sentitze hori, ez? Eta ideiak eman, askotan egia da rezetak ez ditugula, baina behar dituztela ideiak jaso. Eta aurreko netorri zen neska bat, inglesekoa dana, eta baratzea gualdi txarra eta etzekila zein, ez dakiz zer, ez dakiz eta hasi ginen, zen eta ez dakiz zer sobrau da eta hasi ginen taka, eta esan mikroproiektua jarri geniola, honekin indaik eguan, eta ideia horrekin, gero bera garatuko du, baina behartzun laguntza bat arranke hori emateko, ez? Eta pixkat nik uste hortako garela, baina hortako behar dia, gune, forok behar dia, porque bestela erortzen gara, pasion juntan, ez dakiz zezako. Eta hori ez da, eta klaro, gazkaun, erdi, eren, digu euskogu eskolan, 11 eta erdik arte batzuk, eta gero arratsalden beste batzuk. Eskolan non bakarra naiz, egun guztin. Eta klaro, jartzen da zerbait koordinatu behar dana ezin da, orduan ikin duzu, beste erabateko zeak, eta hor dana barrixadean hortan pixkat ideiak egun, baina malgutasun batekin baita ere, oza, utzi probatzen, eta utzi konfunditzen, eta esan hola ez da funtziona, eta bestera batea, eta ez dakiz zer, baina hor lasai sentitu, ez? Nik dut hor bi gauza horrek da dela. Nik beste proposamen bat egingo dizuet, gau berria da, mantxe burura etorrezetela da. Baina lehen kaligrafiana eta entrenamenduana esan deun kontzeptu berdina ere hartu genezake guretzat, irakasle hontzat. Hau da, batzutan, igual, bileren saio espres batzuk egitea efizienteagoa izango zaigu, hori ikasturte osoan funtzionatzen ez duela luzatzen eukitzea baino. Hau da, akordioetara iritsi gaitezke, nahiz eta badakian, esaten ditudan gauza, konstiente nahiz oso zailak esaten ditudan da, baina esatea, 15 egunetan zer, eguerdi guztietan, edo 5 eguerdetatik 3 egingo ditugu diseinurako bilerak irakasleon artean, eta orduan lortuko dugu guztiok funtzionatzeko hainbat estrategia garatzea, eta gero, urrengo 15 egunetan bat bakarrik egingo dugu. Eta hola, ez dakit, ikusi ditut eskola ezberdinetan, asteazken arratsaldeetan formazioa daukagu, eta juten baldin bagara orduz kanpoko ez dakit formazioetara, asteazken arratsalde hori libre uzten dugu. Holako akordioak ere pentsatu ditzakegu, funtzionamendu efikaz hori lortu izateko. Batzutan oso luze juten baldin bada maisu maestren prestaketa hori, gurasoak urduritzen hasten dira, irakasleak ere urduritzen dira, guk geu ere janekatzen gara, ez ditugu, eta horrek sortzen duen ondo ez importantea da. Orduan, ez dakit, igual oso absurdua dirudien arren, igual funtzionatzeko modu on bat izan daiteke, hartzea, prestaketarako 15 egun espres hartuko ditugu, eguerdi horon muntan arituko gara, eta gero askatasun gehiago gehiago ideal izan. Eta bilera efektibo. Bai. Esan gura, oso zaila da, baina norbaitek hartu behar du bilera horien papera eta ondo markau, bestela hasten gara, momentu batzuk importantea dira hola juteko, baina eurik ez du 15 egun biltzen, egunean nahi guztu, baina baldin mazta dauzea, baldin batek gidalan hori hartu dago, eta hori da askotan zailena. Nahi guztu tortan debaten batek ardura hori hartu dagoela, eta ez dakit, desein nahi bida proiektun gidatzaile bat eskola guztin, desein nahi bida ez da, izango da urte hasieran zeregin ezberdina banatzen dianeran, hori igual izan bida bat. Gidari pedagogiko bat, proiektuna. Pues igual hori izan daik modu bat. Lenguan ere uste komentatzen genula, baina bilera horiek ere behar dute gai zerrenda bat. Eta duzue idatzia edo idatziaren nahi zuen modukoa, baina behar dute orden bat. Eta orden hortan, egon behar dute erabakientzat espazio bat. Hartu diren erabakiak, hau da, bilera eraginkorrak izateak suposatzen du bilera horrek helburu bat behar dela. Eta bilera bat izan daiteke holakoa, reflexiorakoa, gai hau da, eta gai hortan zen nundikun gaitezke, eta hor egon gaitezke denbora luzez, baina beste bilera bat da erabakitzekoa, astelenean zer egingo den, aste artean zer, aste azkenean zer, edo demagun asteka antolatzen dugun, aste honetan honi buruz arituko gara, urrengo astean hortarako arituko gara, eta horrek laguntzen digu pixkate hildo hori ematen, lehenkoan komentatzen genuen hildo narratibo hori, edo proiektuek eduki dezaketen koherentziazko norabide hori. Eta gero,
Bueno, zeudeno, bi gai uste tratatu ez dituguna batetik zeon dokumentu idatziena, oda, baute zegoen, honetarako proiektua zer zen eta nola antolatzen zen definitzen zuen dokumentu idatzeri, eskolak, noski, bakoitza berea behar dut, lehen esan dugu bezala, seguro zerainen eta larrauren momentu honetan proiektutzat ulertzen dutena desberdina dela, seguro biek persona ez da ulertzen dutela ere neurri baten desberdina da, eta gure artean eskola bakoitzetik bestera ulertzen dena ere seguro desberdina izango dela, baina baldin badaukazue zerbait zuen antolaketaren inguruan bilketa bat egiten duenan, non irakasle berriei ematen diezuen, hau da gure metodologiaren antolaketaren diseinua, bildu genuen, hezkuntza proiektua, nondik abiatzen ziren proiektua, kurrikulumaren diseinua, zeren baitan antolatzen genuen, baina, bueno, oraindikan ere horrek ez du behar adina laguntzen eguneroko gelako lanen diseinurako. Orduan, holako zerbait baldin baduzuen, konpartitzea uste dut bide interesante dela. Eta gero beste proposamen bat zegoen, nik uste daudala lehen Elena Juntzenetik daukagun gabezietako bat, eta konpartitzeko foro bat edo ikitzea, foro bat, non proiektu desberdinak ikusi egiten ditugun, elkarrekin ezagutu egiten dugun, proiektu horietarako erabili diren materialak, bilaketarako erabili ditugun estrategiak, internetaz emateraino erabili dugun, eta bat, pixkat elkarrekin konpartitzeko gunea sortzen ditugun. Zuek komentatuko zuek esango dira zuen, baina sortu dezakegu, hilabetean behingo zerbait, internet bidezko zerbait, Google Drive-eko karpeta bat, baina esaten dizuet horiek eduki baditugu, baina gero hutsak egoten die, bai? Hutsak esan nahi zuet, badaukagu adibidez Euskadiko 3 probintzietako eskola txiki guztiek konpartitzen duten karpeta bat, non antolatzen diren dokumentazio guztiak, dokumentu ofizialak, hezkuntza proiektuak, eta gero badaude arautegiak, gero badaude proiektuak, bikaintasuneranzkoak, eleaniztasunerantzkoak, nolako desberdinak, eta batzuk hilota daude, beste asko oraindik hilo gabe daude, eta gero ez dakit zuetako zenbaitek erabiltzen dituen beste eskoletakoak. Orduan, interesantea da proposamen hori, baldin eta gero konprometitzen baldin gara guztiok hori elikatzera, hau da, cada vez suposatzen du, gero jaso egin behar dela, idatzi egin behar dela, eta hori lotuta zegoen galdera bat, nik uste, da, elkarrezketan, prestaketan, elkarrezketan nahi gara, egiten dugu material bilketan inguru, eta nik gomendio bat egin nuen zuela, ez dakite guztiok ados egon zaten erekin edo, baina, gero eta gutxiago jo internetera. Ematen du zea bat ala, ez da, baina kontra esanko dela, baina azten garenean proiektuetarako testuen bila, informazio bila, gertatzen zaiguna da, jartzen dugu bat, emagun unibertsoa oso errekurrente dalako, eta unibertsoari buruzko bideoak, unibertsoari buruzko testuak, eta eramaten gaitu automatikoki Wikipediara, Wikipediak oso testu konplejoak, hizkuntza desberdinetan, eta gero ez dugu asmatzen testu horiekin. Nik uste askoz hobea dela, jutea inguruko herria handienetako, Tolosako liburutegia badakit oso ondo funtzionatzen duela, eta horietatik liburu batzuk ekarri, eta asko zumentzak, ez dakit, egokiagoak iruditzen zaizkit, eta orduan material bilketa hori, igual gehiago zentratzea, editorial batzuk egin duten hautaketa baten dagoeneko, hori bai utzi editorialen eskutan, eta ez kurrikulumaren antolamendua, baina horien antolamendua bai. Eta gero, YouTube adibidez erabiltzen baldin baduzu, YouTubeen ere nik uste gomendioa dela bilatzea personak. Hau da, bilaketarako irizpideak batzutan oso anitzak izan daitezke, eta unibertsoa bera jartzen baldin badugu, aterako zaizkigu milaka bideo, eta 1000 bideoien artean interesantea, egokia, gustatzen zaiguna bilatzerako, ikusi beharko ditugu, bai? Hori esageratu ez dut. Baina aldiz, bilatzen baldin badugu persona interesanteren bat, nun bere kanala egin duena, eta gainera maisua edo maistra dana, eta horrek sortzen dituena gai hontarako besteak, asko zerrezago izango da. Orduan sartuko zaite persona horren kanalean, bilatuko dituzue kanal hortan ze bideo dituen gai horien inguruan, eta orduan egiten dituzue pixkat rekorte horiek zuentzat bentsat ja moztu, eta dira estrategiak umeekin ere landu daitezkenak. Zein hitz klabe jarri daitezken gauzak bilatzeko, eta irakurketarako siglo hontako beste kompetentzia bat, igual guk egun ez da garatua.
Baina, claro, unibertsoa soilik jartzea baino, igual, gehiago daude unibertsoa da autore batzuk jarri ezkero igual hobeak bilatuko ditugu, bai testuak, bai bideoak, momentioa dira. Ni badakit hortan denbora asko juten zaigula, baina. Eta denboa, ondo, nik uste, gai guztien tratatu ditugula. Ez dakit, hortik aurrera ja, zuek esango dezuet. Bai. Beste zalantzarik ez bali modukozue? Beste zalantzarik ez bali modukozue? Bueno, orduan, beste saio baten beharrik nik uste dut ez dela ikuste momentu. Eusko dugu, esan ez dut. Bueno, esan, nik nire kezkazan gaur hasi, da igual, luzatu, eta igual ez zaileatzea gai guztik tratatzera, baina, bueno, denboa eman digu, eta nik uste nahikoa tratatu ditugula, orduan, utxiko dugu oraingoz zikloa bitxiko dugu, proiektu bidezko metodologiana, eta horrengoan matematikaen inguruan, bueno, azkenean Neroni ausartu nahi zerbait prestatzea, orduan Neronek egingo dut zerbait, ez dut inor konbidatuko, eta Neronek egingo dut zerbait, orduan, ja badakizue, ez horretik ja gixo bena zerbait. Zuen espektatibo neurrira jisteko, baina horren eskerik asko, ondo Damiden